Bai, bale. Bai, Jordana jartzen danean hasiko gara. Hori apurtxo bet igo ezkero bolumena. DVD dago ja jarrita? Bai, no? Bai. Entzun beharko litzateke, itxaron segundu bat, bai? Bai. Itxaron segundu bat etorri arte, Andrea, bai. Bale. Ez da entzuten, osea, ez da entzuten bideoa, osea, hemengo. Hori da, bai, altaboz batetik eta. Bai, itxaron segundu bat etorri arte, Andrea, Andrea kontrolatzen da hori gehiago. Bale. Uste dut, pentsa portatien dana ondo dagoela, uste esango nek, eh? Igual hemen da. Igual hortik da. Bai, ez da aldatze. Esan leke. Bai, itxaron. Hau da Windows. Saiatu. Altavoz izango dauz, ez da? Bai. Ah, igual hori da bakarrik da, listo. Fortnite, Ez, altavoz ez da horkoa. Bai, no. Hemengo bafleak, Andrea, mesedez. Horixe, egun on guztioi, eta ongi etorri Jokotrenaren 7. ediziora. Jokotrenaren antolatzailek, Azkue Fundazioak eta Game Berantziak, eskerrak eman nahi dotxuguz, bertaratu sari hondan hori, eta, bueno, jardunaldi posible eitzen dabezan, erakundei baitxe, ezta? Nagusiki Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politikarako sailburuordetzari eta Bizkaiko Foru Aldundiko, Kultura eta Euskara sailari. Gainera, EITB be eskertu nahi dugu aurten, ze hirugarrenez, berari esker posible da, ez, Jokoteknia jente gehiago iristia, luzatzie gure zuzeneko hau, beste hainbatek etxetik jarraitu ahal izateko, eta holan, oihartzun handiz hau edukitzeko, ez, antolatzen dugun ekitaldi honek. Eta bide batez, hori izan da, etxetik, pantailen beste aldetik, Jokoteknia jarraitzen zabiltzaten dan hori be, agurtu nahi zaituztegu, ez. Dukizik hasi baino arrin hau Azkue Fundazioko Jordana Casuso, zuzendarizari, berbi emon gure dotzat. Bueno, nik labur-labur ondo etorria emotea zuoi guztioi euskeraren etxera. Azkue Fundazioaren sede edo egoitza dan, etxe honetara eta euskeraren sustapenerako, egiten diren, ekitaldi ezberdinek, barru hartzen dozen, espaziora. Landarek esan dau, 7. urtez, bideojokoen inguruen berbaz, euskeraz eta, hori oso pozgarria da guretzako, uste dugu, elkarlan oparo izaten ari dala, tartean ere, aurreko edizio batzuen edukiak publikatu ditugu, lan horretan ere jarraitu nahi dugu. Eta besterik ez, datozen orduetan uste dut asko ikasiko dugula, ikuspegi ezberdinak, ikasleen ikuspegia ere oso garrantzitsua da jardunaldi honetan eta, azken mahai ingurua ere oso interesgarria izaten da. Orduan, besterik ez, aditu itxiko deutsegu hitza eta, gure aldetik, lanean jarraitu dezagula eta holako jardunaldi gehiago eta topaketa eta ekimen gehiago egin ditzagula. Hori, eskerrik asko, Jordana. Eta bai, 7. urtez Euskal Herri zen bideojokuen lanari agerikotasune emon nahi dutxegu. Ez da Euskal Herrire begire jartzen garen, lehenengo aldize, ze hori ganera ospatzeko dala uste dugu, ez? Bideojokuen industrizek hazten jarraitzen dugu gure etxien. Irailien antolatu genuen adibidez Euskal Game Jam bi topaketan, programatzaile, diseinatzaile, artista, musikagile euskaldunek batu genduzen. Adibidez, dekogun eta izen aldogun injerra, aditzera moteko. Irudimena da bidea, dino Jokoteknian leloak. Ze Jokoteknia, bideojokuntzako tokize dala agerikoa da, ezta? Ez aipatu dugun gaitxik bakarrik, biltzarrien industria honi lotutako, askotariko edukizek eta adituek eukitzen duguz. Eta aurten be bide berari ekin nahi dutzagu, bideojokuek Euskal Herritik jasotzen dabena ageri zen jartzeko eta bultzatzeko baitxe be bai. Esan dugun moduen, beste urte batez askotariko adituek, ekarri duguz Jokotekniara. Bideojokuen kontsumo ohiturei eta arriskuei begira jarriko gara hasteko. Itzulpengintza eta euskaratutako jokoak izango dira ardatz bestalde bigarren hitzaldi zen. Ondoren, indie estudio bateko diseinatzaile grafikoak marketing arlora eroango dosku, bere berezitasunek eta erronkak, aipatuz. Eta hitzaldizekin bukatzeko artista nagusi zen kargu ezagutuko dugu Euskal Herriko estudio batetan, lanetan, barneratuz. Hitzaldizek entzun ondoren, urtero lez, Bizkaizen bideojokuen garapena ikesten dabeen zentroetako ikasliek osatutako mahai ingurua hasiko dugu. Zehazki, Harrobia ikastolako, Tartanga lan heziketarako zentru integratuko eta Digipen Europe Bilbo ikastetxeko ordezkarizek parte hartuko dabe mahai inguru honetan. Ganera, publikotik parte hartzeko aukeri eduko dozuela gogoratu nahi dizuegu. Ze hitzaldi bakoitzean eta mahai ingurue bukatu ostien, galderak eitzeko tarte egongo da, zuen zalantza botateko, igual ekarpenen bat edo beste eitzeko. Orduen, bai bertotik, bai YouTubetik, zuzenien jarraitzen zabiltzenok, bai ikusteko aukeri eduko duzue, bota galderek lasai, ze hori ze asko eskertzen dugu. Eta orain bai, ja prest gauz, bideojokueri buruz aritzeko eta Jokoteknian 7. edizioari hasikeri emoteko. Gaurko biltzarreko lehen hizlari ze Unai Arrugaeta da. Lehen hezkuntzako irakaslia da Unai, baina ez hori bakarrik. Bideojokazale izatiez gain, kontsumo ohiturak aztertzeari ekin dotzo, bideojokoa mugatzeko eta erabiltzeko aholkuek eskainita. Horretarako bideojokoak.info webgunien bidez, bueno, lortu dugu hori dana, ezta? Bere unibertsitate ikasketan gradu amaierako lan moduen internetegaz, sare sozialekaz eta bideojokukaz lotutako proiektu dau. Txikizenetan nerabeen artien, baita helduagoen kasuan ere, sekulako arrakasta lortu daben hainbat titulu hori buruzko informazioa bildu du berton. Eta honeri buruzko datuek partekatuko deus gugaz, eta gero horretaz aparte, bideojokuek modu osasuntsu baten gozatzeko argibideek be eskainiko dozkuz. Osea, Unai, etorri lasai da berton ibiliko gara. Eta hori, zure esku izte, bale? Bai, esker. Bueno, ematen dugu aukera, aurkezpena handitutzeko. Uste dut F5 zeratzea dela besterik barik. Bai, simplemente. Vale. Bueno, egun on guztioi, lehenik eta behin Landerrak esan duen bezala, eskerrak eman nahi diet, hau posible egin duten pertsona guztiei, Azkue Fundazioari, Gamerantziko guztiei eta zuei guztioi hemen egoteagatik. Landerrek esan duen bezala nire izena Unai Arrugaeta Amadoz da, Bilboko Lasaieko, lehen hezkuntzako irakaslea naiz, eta ikasturte honetatik ere, bertako IKT koordinatzailea naiz. Nik nire webgunea bideojokoak.info, azalduko dut, nola jaio zen eta zertan datzan. Nik jarri diodan leloa, uste dut oso aproposa dela da, zertan jolasten dira nire seme-alabak? Hasiera batean, ni 2021garren urtean, graduatu nintzen, baina proiektu hau 2020garren urtean hasi zen, ja ikasturte hasieran gralarekin hasi nintzenean, kuriositatea neukan jakiteko, lehen hezkuntzako ikasleak, zertan aritzen ziren internetera sartzen zirenean. Batzuetan pentsatzen nuen, sare sozialen ingurutik, joaten zirela, bideojokoen ingurutik, zalantza hori neukan. Beraz, ni ere nahiko bideojoko zalea izan naizenez, gaur egun, nire lanak, gutxiago, denbora gutxiago uzten dit, baina txikitan pilo bat jolastu nuenez, bertan sartu nintzen. Eta hainbat artikulu irakurri eta gero, ikerketak egin eta gero, ikusi nuen nire hasierako hipotesiak, nire sare sozialetara bideratzen zuena ez zela oso egokia. Eta ikusi nuen, lehen hezkuntzako ikasleak, lehen kontaktua, interneten lehenengo kontaktua bideojokoen bidez ematen zutela. Beraz, aztertzen hasi nintzen, irakasle batzuekin, guraso batzuekin hitz egiten, eta ikusi nuen, haien ezagutza maila bideojokoen inguruan ez zela oso handia. Beraz, interesgarria iruditu zitzaidan, proiektuarekin jarraitzeko eta amaierako produktu bezala bideojokoak.info webgunea sortzea. Bertan, hor jartzen duen bezala, lehen hezkuntzako ikasleak zein bideojokotan aritzen diren ikusteko, hainbat segurtasun aholku eta bideojokoak nola mugatzeko, aholkuak ere emateko, eta, PEGI kalifikazio sistema azaltzeko. Hainbat gurasoekin hitz egin eta gero ikusi nuelako ez zekitela zer ziren jokoaren atzeko partean agertzen ziren ikono eta deskriptore horiek. Beraz, webgunean sartuko gara eta pixkanaka, nolakoa den azalduko dizuet. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiot ere Euskal Herriko Unibertsitateari eta bertan lan egiten duten web learner ikerketa taldeko kideei, haiei esker, ezin izango zelako posible hau garatzea, urte horretan zehar nire atzean egon zirelako ere laguntza eskaintzen, ikastola batzuekiko kontaktua ematen eta eskerrak eman nahi diet haiei. Bertan sartzen bagara, ikustiko dugun lehenengo gauza, izango dira, zeintzuk diren, hemengo mailan, haurren artean, lehen hezkuntzako haurren artean gehien jolasten diren bideojokoak. Ez daude ordenatuta, baina sei horiek dira gehien jolasten direnak. Brawl Stars, Fortnite, Among Us, egia da honek, pandemia garaian eta boom asko izan zuela, eta gaur egun, txikitu egin dela. Gero FC, egunero eguneratzen dena, hori pinot, gaur egun dagoena, FC 25, lehenago FIFA moduan ezagutzen genuena, eta gero Roblox eta Minecraft. Sartuko gara adibidez Brawl Starsen, eta guztiek daukate itxura berdina. Lehenik eta behin, ba, zein adinetara bideratuta dagoen azaltzen dut. Uste dut PEGI kalifikazioak daukan horrek, ikon horrek oso argi uzten digula, 7 urte baino gehiago dituzten ikasleentzat bideratuta dagoela. Eta gero, ba, bi lerro txikitan helburua zein den azaltzen dut. Ba, esaterako Brawl Starsen helburua, ba, geroz eta kopa gehiago lortzea da, garaikur desberdinez osatutako ranking batean igotzeko. Eta horrez gain, ba, jokalariak modu desberdinetan aritzen dira, normalean, 3 versus 3 partidetan. Gero, bere jaisten bagara, ba, nik sortutako jokoa barrutik, ikusteko bideo laburtxo bat ikusi dut. Hainbat gurasorekin hitz egiten egon nintzenean ere, esan zidatelako haiek, informazio zehatza eskatzen zutela. Beraz, hainbat bideo artikulu irakurtzean, oso luzeak zirenean, ba, nekea ematen zietela, ba, hori guztiarekin irakurtzea. Beraz, interesgarria iruditu zitzaidan, ba, minutu bateko bideo bat, ikustea, beraz, zuekin partekatuko dut Brawl Starsen. Brawl Stars lehen hezkuntzako ikasle gogoko daukan bideojoko baten izena da. Jolas honen helburua geroz eta kopa gehiago lortzea da, garaikur desberdinez osatutako ranking batean igotzeko. Horretarako, ikasleak jolasteko modu ezberdinetan aritzen dira, normalean 3 versus 3 online partidetan. Jolas honek Brawler izeneko pertsonaiak dauzka, eta kopa gehiago lortu ahala, ikasleek pertsonaia horiek desblokeatuko dituzte. Jolas honek PEGI 7 balorazioa dauka, biolentzia txikiko jolasa, eta aplikazio baten bidez smartphone edo tablet batean jolastu dezakete. Online jokagarritasuna daukan arren, ez dago beste jokalariekin kontaktuan jartzeko arriskurik, baina hala ere jolasak hau mugatzeko aukera eskaintzen du. Brawl Stars etengabeko garapenean dagoen bideojokoa da, eta geroz eta gehiago jolastu, ikasleek geroz eta gauza gehiago aurkituko dituzte bertan. Ba, bideo labur hauen helburua, ba, 54 segundo hauetan, bi helburu nagusi dauzka: alde batetik informazioa baliatzea guraso eta irakasleei, eta beste alde batetik, ba, bideojokoa barrutik nolakoa den erakustea irudi txiki batzuekin. Gero behan, beste hainbat deskriptore dauzkagu, kasu honetan niretzat garrantzitsuak direnak eta kontuen hartzekoak, badira, biolentzia eszenak dauzkala, jolas honek, gero nahiz eta PEGI 7 balorazioa izan, ba, kreditu txartela eta erosketak egiteko aukera dagoela, eta gero, ba, online jolasteko eta beste pertsona batzuekin kontaktuan jartzeko, aukera ere ematen duela. Batez ere bi hauek dira niretzat alarma gorria edo bertan ikuspuntua jarri behar ditugunak, ba ez dodalako zentzu handirik ikusten, PEGI 7 balorazioa daukan, suposatzen da 7 urte bitarteko haurrei bideratuta dagoen jolas batean, ba, kreditu txartela emateko aukera eskaintzea. Eta gero, online jokagarritasuna uste dut ere gaur egungo gizartean oso interesgarria dela, baina kontu handiz ibili behar garela, dauden txatekin edo beste pertsona batzuekin kontaktuan jartzen direnean. Ba, gero webgunearekin jarraituz, ba, jolasaren trailer ofiziala ikusi dezakegu, ba, beste modu batean nola azalduta dagoen ikusi ahal izateko, eta gero, desplegable hau ikusten badugu, bideojokoaren inguruko informazio gehigarria agertuko zaigu. Alde batetik, ba, zein dispositibotan jolasten den, ba, Brawl Stars smartphone eta tablet batean jolasteko aukera ematen digu, aplikazio baten bidez, gero ea online jokagarritasun daukan, kasu honetan bai, guztiek daukate, hori. Eta gero, ba, niretzat garrantzitsua diren ohar batzuk, kasu honetan bideojoko honekin, ba, jolasa etengabeko garapenean dagoela, eta, beti egongo direla mapa eta pertsonai berriak ateratzen. Beraz horrek, haurrei, jolasten jarraitzeko aukera emango die. Gero haurrek ere esan dudan bezala beste pertsona batzuekin txateatu dezaketela, eta beste pertsona horiek hain adineko jokalariak izan ahal dira, edo Argentinan dagoen 40 urteko pertsona bat, hori ez dugu inoiz jakingo. Gero, nik gomendatzen dudala, esan dudan bezala, ba, kreditu txartela emateko aukera dagoenez, ba, interesgarria dela pentsatzen dut, ba, erosketak egiteko aukera hori, ba, desaktibatzea, gero arazorik ez egoteko. Eta gero, ba, beti bezala, ba, gehiegi jolasteak bideojokoarekiko mendekotasuna sor dezakeela, batez ere haur txikiengan. Eta ba, hau da nire bideojokoen aldetik, nire webguneak eskaintzen duena, ba, berdina egiten du Fortnite, Among Us, FIFA, Roblox edo Minecraftekin, ba, beste adibide moduan, ba, duela gutxi atera den jolas berriaren, bueno, jolas berri hau, 1900 eta pikotik atera zen, baina egunero, osea, urtero berritzen dute. Duela uste dut 2 urte izan zela, ba, izena aldatu ziotela, lehen FIFA deitzen zen, orain FC deitzen da, eta honen bideoa ere plazaratuko dizuet. FIFaren helburua futbol partida virtual bat jolastea da, non gol gehien sartzen duen taldea irabazle ateratzen den. Jolasteko modu asko daude bertan, batzuk interneterako konexioa eskatzen dute, baina beste batzuk ez. Hala ere, online aritzean beste pertsona batekin jolastu daiteke inolako interakziorik gabe. B hiru balorazioa daukan bideojoko honek edozein dispositibotan jolasteko aukera ematen die ikasleei. Hau da, smartphone, tablet, ordenagailu edo kontsola batean jolastu dezakete. Gainera, futbol denboraldi bakoitzean jolas berri bat ateratzen dutenez, ikasleek jolasa eguneratuta izateko aukera daukate. Bai, Brawl Starsekin egin dudan bezala, ba, kasu honetan 42 segundutan, ba, saiatu naz laburtzen zertan datzan jolasa eta pizkatxo bat ikustea nolakoa den barruti. Bueno, kasu honetan, bideo hau 2021garren urtean grabatu nuenez, bertan agertzen diren irudiak urte horretakoak dira, baina urtero, osea, aldaketa gutxi egiten dituzte. Gero ere trailer ofiziala dago, informazio gehigarria, eta ba, bideojoko guztien azpian lau atal txikitxo hauek daude, alde batetik ba, kalifikazio sistema, hau da, adinaren inguruko informazioa, eta beste batetik, zeintzuk diren, jolasen edukiak. Hemen laburki azaltzen ditut niretzat garrantzitsuenak direnak, baina gurasoek eta irakasleek zeintzuk diren ulertzeko, ba, hemen PEGI zertan datzan, eta daude, bueno, PEGI okei ja ez da existitzen, baina bueno, jolas batzuk daukatenez, ba, interesgarria iruditu zaidan hor jartzea, eta zertan datzan bakoitza, osea, ez dela bakarrik 7 bat ikusten badugu, ez du esan nahi 7 urtetik gorakoak dela, honen atzetik, ba, esan nahi du, ba, haur txikienak beldurtu ditzaketen eszena edo soinuekin egindako jolasaren edukiak kategoria horretan sartuta daudela, indarkeria modu leunak daudela, ez errealista, baina indarkeria dela, beraz, zertan jakiteko zergatik kalifikatu dituzten horiek, ba, hemen informazio hori plazaratzen dute. Hemen goian ere PEGI desplegable hauek daude, etiketekin egon gara eta deskriptoren barruan ba, berdina. Ikonoen iruditxo bat jartzen dut, nolakoa den bere izena, zertan datzan, eta zer esan nahi du, ba, ikono hori jolasaren atzeko partean ikustea. Eta gero, ba, bideojokoen azpian adibidez Fortniten sartuko naiz, baina guztietan agertzen da. Bideojokoen azpian gero, hainbat segurtasun aholku eta bideojokoak nola mugatzeko, aukera ematen dut, ba, adibidez hemen, ba, gurasoen kontrola ikusteko bideo bat, aplikazioak blokeatzeko bideo bat, ba, denbora nola mugatu, kontsola kontrolatu, ba, gurasoek ikusteko ere modu labur batean, ba, zer egin dezaketen, haien haurren bideojokoa mugatzeko. Nik beti, bideojokoak punto info webgunearekin punto info aukeratu nuen, ba, uste duelako interesgarria dela informazioa ematea gurasoei, eta haiek erabakitzea, ba, gero zer egiten duten. Nik informazio objektiboa ematen diet, eta haiek gero, ba, erabakitzen, haien erabakiak hartuko dituzte. Eta gero zeintzuk dira nik ematen ditudan segurtasun aholkua. Ba, adibidez, seme alabei edo ikasleei azaldu behar diegula, ba, ez dutela datu pertsonalik eman behar. Askok haien izena bizena eta jaio urtea aipintzen dute, ba, usuario izen bezala. Ba, agian adibidez hori egin beharrean, ba, nik adibidez, uni 11 jarri dezaket, uni, ba, Unairen laburpena delako eta 11, ba, nire gogoko zenbaki bat delako. Eta, ba, gero ez dutela beste jokalari batekin, geratu behar, norbaitek iraintzen baditu, ba, blokeatzeko aukera daudela, eta horren inguruko, ba, beste hainbat aholku. Eta gero nik beti esaten dut, hemen kontaktu bat dagoela, ba, gurasoren bat, irakasleren bat, zalantzaren bat izatekotan, ba, nirekin kontaktuan jartzeko aukera daukala, eta ni beti egongo naizela, ba, laguntzeko edo zalantzaren bat argitzeko moduan. Nire Twitter kontuaren bidez jarri ahal dira kontaktuan, Unai Arrugaeta edo Bideojokoa info izanarekin, edo unaiarrugaeta@gmail.com nire Gmail kontuarekin. Eta hori da webguneak eskaintzen duena. Beraz, hemen aurkezpenera bueltatuko gara. Barkatu. Ez dakit, hemen. Bale. Beraz, non jolasten dira, galdera plazaratzen dizuet, ze gurasoentzat eta adibide moduan nire Nintendo DSi ekarri dut, guraso pilok, non jolasten diren galdetzen didanean, horrelako kontsola bat etortzen zaie burura. Edo PSP bat, edo Nintendo 64, eta jolasak nolakoak diren esatea, hemen ekarri ditut, nik gogoko ditudan Pokemon Esmeralda eta Pokemon Berde Hoja jolasak, horrelako kartutxoak etortzen zaizkie buruan. Baina gaur egungo errealitateak esaten digu, badaudela Xbox, Nintendo Switch, PlayStation bezalako kontsolak, bideojokoak ere, ordenagailu PC batean jolasteko aukera dagoela, eta, lehen hezkuntzako haurrek ere normalean, haien mugikorretan, geroz eta lehenago ematen diete mugikorretan, aplikazio desberdinen bidez jolasten dutela. Beraz, ja, amaitzeko, azaldu nahi dizuet, adibidetxo bat. Hemen daukagun hau Nerea da. Eta Nereak 18 urte bete ditu gaur. Beraz, haien gurasoek opari bat egin diote. Auto bat. Baina ez da auto arrunta. Ferrari bat oparitu diote. Ferrari bat jarri dut, adibide bat jartzearren. Auto superon bat. Baina ez diote inolako formakuntzarik eman. Ez diote karneta ordaindu, ez dira berarekin, Nerearekin zeri hitz egitera. Zer gertatuko zaio Nereari kotxe hartzen duenean? Aurrera joan eta talka egingo duela. Ez duelako aurretik inolako informaziorik jaso. Bera, kotxean sartu da eta ez daki nola erabiltzen den. Beraz, bideojokoekin eta internetekin berdina pasatzen da. Nerea izan beharrean, Aitor jartzen badugu, 18 urte bete beharrean, 9 urte betetzen baditu, eta auto bat oparitu beharrean, kontsolaren bat, ordenagailu bat, mugikorren bat oparitzen badiogu, eta ez badiogu inolako formakuntzarik, inolako informaziorik ematen, azkenean haurrek ere talka egingo dute. Beraz, batzuetan errua txikiei botatzen diogu, eta hemendik ere barkamena eskatu nahi diet txiki horiei, batzutan errua helduona delako. Oso erraza delako haur txiki bati, 4 urterekin jatetxe batera joten garenean ez molestatzeko mugikorra ematea eta bideojoko edo YouTubeen sartzea. Hori oso erraza da. Baina uste dut irakasle moduan, guraso moduan eta gizarte moduan erantzunkizun handia daukagula, eta ez duela balio haur bati zeo zer ematea inolako formakuntzarik gabe. Eta heldu moduan ere formakuntza hori jaso behar dugu, informatuta egon behar gara, bestela txikiek talka egingo dutelako, eta gure txikiak etorkizuneko gizarteko partaideak izango dira. Beraz, gizarte moduan aurrera joan nahi baldin badugu, denok daukagu erantzukizun hori. Eta hori izan da guztia. Mila esker. Eskerrik asko, hitzaldi zegaitxik, oso interesgarria izan da. Eta oin galderantzako tartie hasiko dugu, ez dakit publikotik baten batek galderen bat bota gure baben, proposamenen bat, Aritz deko hemen. Bai, nik galdera nahiko nuke jakin, bideojokoak historikoki lotu izan dira, edo gurasoen kezka ohikoa izan da beti, aipatu duzuna, ez, adikzioa sortu izan dutela edo beste gauza batzuk. Baina azken urteetan, igual pixka fokua nik nabaritu eta aldatu dela gehiago, online jokatzeak ekarri ditzazken arriskuak esan duzun bezala, agian zure haurra pentsatu dezakela beste ume batekin hitz egiten ari dela, baina agian heldu batekin ari dela hitz egiten. Gaur egun gurasoek, zuk irakasle bezala, eta kezka horiek jasotzen dituzunean, gehiago daude lotuta adikzioan parteakin, historikoki izan denakin, edo gehiago online? Uste dut aldaketa dagoela, zuk esan duzun bezala,. Ni txikitan nintzenean beti adikziora jotzen zuten, baina pixkanaka hasi dira ikusten, ba, online jokagarritasun horrek batzutan informatuta ez badaude arazoak ekartzen dituela. Beraz, pixkanaka uste dut tendentzia hori zabaldu dala horretara. Eta zuk esaten duzun moduan niretzat alarma hor jarri behar dugu, ba, grooming kasurik ez egoteko. Ba, norbaitek ez badaki, groominga da heldu bat, beste pertsona bat, haur txiki bat dela esaten duenean, eta beste pertsona txiki batekin kontaktuan jartzen denean. Beraz, hori da niretzat gaur egun dagoen arazorik garrantzitsuena, ba, esan dudan bezala, bideojoko gehienak online jokagarritasuna daukatelako, eta batzuetan online jokagarritasun hori chat baten bidez kontaktuan emateko aukera ematen digu, baina beste batzutan kasko edo mikrofono batzuk izanda, ba, beste pertsonarekin hitz egiten kontaktua jarri gaitezke. Beraz, nik uste dut tendentzia hori pixkanaka aldatzen doala eta gu gizarte moduan, ba, lagundu behar dugula horren inguruko informazioa ematen. Mila esker galderagatik. Bai, nik justo igual horren aldetik jo gure naban, ez? Ia zein dan gaur egun zalantzarik edo kezkarik handiena gurasoen artien, irakasleen artien, ze askotan gure gana datoz. Eta, jo, guri adibidez ez duzku horrenbeste komentan, eh? Online, ez, jokagarritasunen kontue, enogaz ahal diren komunikatu bertatik eta bar, baina bai orduena, ez, adikzioa, zenbat ordu jolastu behar dabezan, noiz, hori dana, ez dakit zuk zelan ikusten duzun, igual zureine beste zalantza batzukaz hurbiltzen dira. Bai, claro, ni lehen hezkuntzako irakaslea nazenez, ba, bideojokoak como tal, ba, hirugarren, laugarren mailak hasten dira ja nabaritzen. Beraz, claro, gurasoek, osea, bideojokoak, osea, super, nik uste dut, ba, oso interesgarriak direla eta visualki oso azkar sartzen direla haurren begietan eta gainera itzelezko oferta dago gaurko merkatuan. Beraz, gurasoak hasiera batean daukaten zalantzarik handiena da, ea jo, eske nire haurrak, eske pilo bat jolasten dau, eske eskolatik etortzen da eta nahi du, osea, Nintendo hartu nahi du, Playarekin hasi nahi du jolasten, eta mugikorra eskatzen dit. Eta hasiera batean, zalantza hori da, baina geroz eta nagusiak egon ja, bosgarren, seigarren maila DBH-era pasatzen direnean, gurasoak hasten dira konturatzen, benetan fokoa jarri behar dugula online jokagarritasun horretan. Eta batzuk ere, kreditu txartelarena nabarmentzen dute. Ze batzutan ez dute ulertzen, zergatik adibidez Fortnite jolasean, zergatik haurrek urtebetetzerako eskatzen duten oparia skin berri bat erostea dela. Ja, ja, ez dakit beste batek beste galdera ematekon, beste ekarpenen bat, bai. Bueno, ez dakit hor handiegitan sartuko naizen. Nik daukat, bueno, seme bat pixka bat helduagoa, baina hori, jokoetan baino gehiago, eta, bueno, aipatu dituzu, ba, indarkeria eta hori batez ere hizkuntzaren kontuan, ikusten dudana da, ba, adibidez, Brawl Stars azaldu duzun hori, edo horrelako jokoek, ematen dutela sarbidea batez ere sare sozialetan, ba ez dakit ez, influencer partidak ikusteko eta hori, eta hor ja zabaltzen da kriston mundua, non hor bai ez duzula zer kontrolatzen, ze nik ikusi nuen, ba ez dakit Brawl Stars, ba esaten duzuna, azkenean, ba, indarkeria dago, ba, hil behar duzulako beste pertsona baten bat, baina printzipioz ez dago beste horra, baina gero, hori, sare sozialetan ikusten duzunean beste influencer horiek edo ez dakit jokalari horiek, hitz egiten eta hori, ja, bueno. Bai, ba, esker Askoz kezkagarriagoa da. Bai. Eta nik uste gainera, ia, denbora gehiago ematen dutela hor, jolasten baino. Bai, hori da nik hasiera batean izan nuen zalantza. Esan dudan bezala, nik pentsatzen nuen haurrak, ba, internetera konektatzen zirelean, lehenengo mugikorra izaten zutenean, hortik jokatzen zutela. Egia da, ba, ez, Euskal Herri mailan errealitate guztiak ez direla berdinak, eta egongo direla leku batzuk non YouTube, Twitch eta horrelako lekuetara bideratzen diren, eta beste batzuk, ba, bideokotara. Beraz, uste dut oso lotuta daudela, eta horregaitik esan dudan bezala, ba, Aitorri gertatu zaiona ez gertatzeko uste dut oso garrantzitsua dela guk informazio hori izatea heldu moduan, eta haiei pildoretan pixkanaka pixkanaka ematea. Guk mugikor bat, tablet bat ematen badiegu, sarbidea izango dute leku guztietara, YouTube, Twitch, edozein bideojoko deskargatzera. Beraz, pentsatzen dut oso garrantzitsua dela, hau ematen badiogu guk heldu moduan hausnartzea eta pentsatzea, bale, zer nahi dut nire haurrak lehenengo jakitea? Jolasa nolakoa den, jolas horretara jolasten duten pertsonak nola aritzen diren, jolasa ezagutzea. Beraz, nik Ni uste dut nik egin dudana dala informazio hori eman, gero gurasoek baloratzeko eta haiek aukeratzeko zer egiten duten. Gero, egize da, gabiz hemen bideratzen gure begiradana joku biolentoari edo kontrole bideratzen apur bat arrakastatsunak, baina badagoela beste kategoria bat, ez da, joko atseginek edo wholesome games honek. Halan da ez dabe lortzen, horrenbeste arrakasta alde batetik sare sozialen bidez, influencerren bidez eta abar, baina gurasoak be hortik seguruenik ez dabe ezagutzen, ez dabe halako beste mota bateko jokuek dauzela ezagutzen. Orduan ez dakit zer uste zein izan leiken bidie hori erakusteko, ez halako beste mundu bat dagoela bideojokuen barruan nun, igual joku atsegin hauek, erakargarriago kumientzat eta abar existitzen dizela. Osea, ez dakit ze pauso emon ahal dizen hor. Nik beti esaten dut, bueno, mila esker galderagatik, nik beti esaten dut, berdina, dala, informazioa izatea, ezagutzea, osea, nik uste dut helduok beti ezagutu behar dugula errealitate hori haurrak baino lehenago, eta familia askotan gertatzen da, nik gurasokaz hitz egiten dudanean, eske nire haurra etorri esaten, YouTubeen ikusi duela tarara, edo bideoko hau dela, ez, zer da hori? Eta nik esan dut, jo, osea, zuk hori ezagutu behar duzu lehenago, beraz, nik esaten dudana da, gurasoei, informazioa ematea, osea, zuk pentsatzen baduzu, 10 urterekin mugikorra emango diozula haurrari, agian 9, 8 urte dituenean, hasi behar zara informatzen, hasi behar zara hausnartzen, zertarako emango diozun, zeintzuk diran helburuak, gero bestela haurrak mugikorra, kontsola, ordenagailu hartuko duelako, eta nerari gertatu zaion bezala, talka egingo duelako. Ez hori da, informazioa jasotzea eta hausnartzea zertarako eta zer egingo duten dispositibo eta bideoko horregaz. Oso ados, oso ados. Gu horretan ibiltzen gara apur bat, ez, saiatzen informazio hori eskaintzen da egiz esan hori da garrantzitsuena azken finen, ez, eurek lehenengo interes hori ukitzie informetako eta hortik, ezagutzeko, ez. Unai, eskerrik asko zure hitzaldi oso oso interesgarria izan da. Zuei. Guretzako batez be, ze bide horretatik jotzen dugu ez be, bide berdetik. Hori eskerrik asko, eta ia hurrengo baten be bideojokoak punto infok, beste eskaintza bat emoten duzkun, edo eguneratzen doan, ez? Bideojokuen mundua azken finean behin da barriro aldatzen doana da. Egunero eguneratzen da. Eta hori be gure aldetik jarraitzen behar dugu, ez? Bai, guraso moduen, heldu moduen, gure lana da hori jarraitzea. Horixe, eskerrik asko. Ba, mila esker. Aurrera goaz eta bigarren hitzaldi zen, kontsumo joerak eta bideojokurik arrakastatsuenak ezagutu ostien, esparruz, guztiz aldatuko dugu. Euskera eta bideojokuek uztartzi da Game Erauntzi alkartien helburu nagusi ze, eta Ibai Oihanguren hau lortzeko bidelagun izen da hasikera batetik. 177 bideojoko dikoguz gaur egun euskarazko bideojokuen zerrendan, bertan bildutako hainbat eta hainbat lokalizatu deuz Ibaik. Papers, Please, ezagunegaz hasi zan, baina ostien Hollow Knight, Inside, Hyper Light Drifter edo gure gamer geletan horren arrakastatsu dizen Kopanito zein Pummel Party euskaratziz arduratuta, bestiak beste. Egindako lana ezagutzera emoteko sortu zuen ibaios punto eus webgunia, bertan aurkituko duguz bere lan guztizek, baita bestelako bitxikeri batzuk be bai. Nire aldetik, Hollow Knighten euskaratutako mapa osoa nabarmendu nahi dut, ze sekulako lana egin dugu Ibaik zentzu horretan. Eta gainera, zaletasun honetaz euskeraz gozatu nahi dugun guztiei, bestelako laguntzak be eskaini izan dozkuz. Jokuek itzultzeko gidak eta aholkuek prestatu deuz, zorionez are euskaratze gehiago ahalbidetuz. Itzultzeko prozesuen fase desberdinek, itzulpenak ofizialki egiteko zailtasunak, eta jokoen euskaraketarekin lotutako beste hainbat gauza aditzera emango duzkuz gaurko hitzaldi zen, orduen aurrera bai. Egun on, lehenengo eta behin argitu nahi dudan gauza bat da, ni ez naizela itzultzaile bat, ez daukat ez gaitasunik, ez gogorik, ez asmorik itzultzaile izateko, baina euskarak bideojokoetan, apenas, lekurik daukanez, nire denbora librean, jokoak itzultzen ditut. Hori argituta, Honi buruz hitz egingo dut lehenengo, itzulitako jokoen errepaso bat egingo dut, gero itzulpen lanetarako tresna batzuk aipatuko ditut, itzulpena ofizialki bideojokoetan gehitzearekin izan dudan esperientzia azalduko dut, mundu honetara sartu nahi duenarentzako aholku batzuk emango ditut, eta azkenik euskarak bideojokoen munduan daukan egoerari buruzko nire iritzia emango dut. Gaztetatik software libreko proiektuak itzultzen lagundu izan dut, baina bideojokoak itzultzeko mundura jauzia ez nuen eman 2017-18 ingurura arte, Papers, Please jokoa ezagutu nuen. Lucas Pope garatzaileak itzulpenari buruzko, garapenari buruzko argibideak azaltzen zituen foro batean, eta hor ikusi nuen itzulpena egiteko tresna bat sortu zuela, eta erabaki nuen probatu egingo dut. Papers, Please jokoak bi herrialdeen mugako kontrolgune batean kokatzen zaitu, askotariko dokumentuak aztertu eta erabaki behar duzu aurrean duzun pertsonari pasatzen utziko diozun edo ez. Eta atzetik, umorea, istorio dramatikoak eta beste gauza asko ditu. Eta bideojokoen munduan oso kritika onak jaso dituen jokoa da. Eta momentu honetan maitemindu ninduen jokoak, dokumentuen diseinua, txartelak, posterrak, gainera askotan itzuli behar izan nuen Paint erabilita eta asko gustatu zitzaidan prozesua. Gamer ontziako komunitatean oso harrera ona izan zuenez, bultzatu ninduen beste joko batzuk itzultzera, eta hurrengo urtean 2020an Kopanito bideo jokoa, futbol jokoa itzuli nuen. Berez ez zaizkit futbol jokoa gustatzen, baina hau entretenigarria iruditzen zitzaidan lagun artean jolasteko, eta gainera grafikoak, marrazki bizidun estilokoak ere asko gustatu zitzaizkidan. 2021 batean Game Maker's Toolkit YouTubeko kanalean Lucas Popen hurrengo jokoaren berri izan nuen, <clears throat> Return of the Obra Dinn, grafikoki oso berezia den joko bat da, eta batez ere goraipatzen zen benetako detektibe jokoa delako, benetan burua erabiltzera behartzen zaitu, eta gaur egun horrelako jokoak gero eta gutxiago daude. Baina itzultzeko gogoa eman zidan, elementu honek, liburu honek, jokoaren elementu zentrala den liburu honek, jolastu duenak badaki, benetan esku aurrean liburu bat izango bazenu bezala dagoela eginda, orrialdeak nola pasatzen dituen interfaze guztia oso ondo garatuta zeukan, eta euskaraz izateko gogoa piztu zitzaidan. Arazo bat neukan, aurreko jokoekin ez bezala, itzulpenerako fitxategiak ez zeudela eskuragarri. Baina zorionez modding foroetan, aurkitu nuen Unity motorrarekin egindako jokoak nola itzuli, tresna batzuk, eta horrekin aurrera egin nuen. Beste erronka garrantzitsu bat zeukan joko honek, izan ere, 19. mendeko itsasontzi batean kokatua dago, eta itsas munduko hitz mordoa dauzka, baina zorionez, Euskal Balea arrantzaleek izan zuten arrakastagatik edo, euskarak hiztegi aberatsa dauka honetan. Kostata topatu nituen liburu eta hiztegiak hau itzultzeko, eta emaitzarekin nahiko gustora gelditu nintzen. Eta Unity motorrean egindako jokoak itzultzeko atea ia irekita nuenez, nire joko katalogoa errepasatu nuen, eta hortik irten ziren Inside, Hyper Light Drifter, Oddworld New and Tasty, eta 2021ean azkena itzuli nuen Owlboy pixel art abentura. Baina berez atzetik, poliki-poliki itzultzen ari nintzena Hollow Knight zen. Ni itzuli dudan jokoetan uste dut ospetsuena eta nire maiteena. Eta <clears throat> izan ere, hain zan ederra, pertsonaiak ere oso maitagarriak, baina baita ere esan erraldoia. Eta hasieran ez nuen uste bukatuko nuenik, baina poliki-poliki, azkenean 2023an lortu nuen euskaratzea. Eta hemen etenalditxo bat egin nahiko nuke, jokoak berandu itzultzearen abantaila batzuk aipatzeko. Izan ere, beste hizkuntza guztietako itzulpenak dagoeneko argitaratuta daude, jokoa ere esku aurrean duzu, eta orduan horrek erraztu zidan erabaki batzuk hartzea. Adibidez, munduko erresuma Hollow Nest deitzen da, baina nik euskarara pasa nahi nuen, eta ikusi nuen italieraz adibidez, erabaki hori hartu zutela. Atzean zegoen ideia habia sakratua hartu, eta nido sacro deitu zioten, eta nik ere, antzera eginda sakrabia deitu nuen. Gutxi gora antzera, jokoari izena ematen dion pertsonaiarekin, Hollow Knight, ere iruditzen zitzaidan ulergarritasun aldetik garrantzitsua zela zer esan nahi zuen itzultzea, eta portugesez bezala nik ere, zaldun hutsa itzuli nuen. Eta beste kasu batzuetan, beste hizkuntzetan egindako akatsak ekiditea ahalbidetu zidan. Adibidez, The Mantis Lords gazteleraz Los Señores Mantis itzuli zuten, baina nik banuen nahikoa informazio jakiteko hiru ahizpa zirela, Lord hori ezala jauna, eta orduan Marisorgin andereak itzuli nuen. Gauza bera, hasieran agertzen den herrixka batekin Dirtmouth, gazteleraz dirt hori pentsatu zuten zikinari zegokiola eta boca sucio jarri zuten, baina iruditzen zitzaidan ikusten nuenagatik, herrixka horretan zegoen putzu bat lurrazpira doana eta lurraren ahoa edo zela, eta horregatik lurra ahoa itzuli nuen. Eta zailtasun dexente eman zizkidan itzulpenak, batez ere ingelesezko kontzeptu asko iruditzen zitzaidalako euskaraz ordain bakarra zutela, adibidez void, hollow, empty, hutsa, gainera garrantzitsua dira kontzeptu horiek joko honetan, gauza bera distirarekin, eta justu kontrakoa adibidez ingelesezko mindekin, euskaraz, testuinguruaren arabera esan hitz bat edo beste erabili behar delako. Hollow Knight alde batera utzita, urte berean, itzuli nuen Signalis beldurrezko jokoa. <clears throat> Survival horror joko bat da, eta oker ez banago, uste dut ez zegoela ordura arte survival horrorrik euskaraz, eta horrek motibatu ninduen, baina bestela ere, nire joko kutunenetako bat da, eta euskaraz ikusi nahi nuen. Eta joko honetan, giroaren istorioaren parte dira dokumentu eta inprimaki ugari, hiztegi oso teknikoa erabiltzen dutenak, beraz erronka bat izan zen itzultzea, baina beno, gero emaitzarekin oso gustura gelditu nintzen. <clears throat> Urte horretan ere itzuli nuen beste oso joku ezagun bat, Tunic, baina itzulpen aldetik ez zeukan gauza askorik, nahiko itzulpen laburra zen, bai zeukana joko honek ere zen, elementu zentral bat, liburuxka bat zena, lehengo kontsoletako liburuxka baten simulazioa, eta ikusi eta berehala erabaki nuen euskaraz, jarri nahi nuela. Zailtasun dezente izan nuen batez ere hemen, esaldi motzak eta hitz motzak erabili behar zirelako, eta normalean horrekin euskaraz, arazoak izaten ditugu. Eta gero etorri ziren Pummel Party, Anodyne, ofizialki onartuta, itzulpen ofizialki onartu didaten bigarren jokoa, eta Webbed. Eta aurten, orain dela hilabete edo hilabete gutxi batzuk, nire azken itzulpena, Death's Door, hiru dimentsioko abentura oso eder bat, pertsonaia xelebreekin, eta benetan gustatu zitzaidan ere. Eta egindako itzulpenak utzita, orain, gutxi gorabehera azaldu nahi dut, itzulpen lanetarako ze tresna dauden edo ze behar egoten diren, ez, tresna aldetik. Berez, itzulpen bat egitea nahiko sinplea da. Egin behar den bakarra da itzulpen fitxategia lortu, itzuli, eta gero aplikatu. Baina gertatzen dena da joko askotan itzulpen fitxategiak lortze hori ezinezkoa dela. Batez ere gaur egungo motor berrietan edukitzen dituztelako itzulpenak baliabide batzuetan txertatuta eta ez daude eskuragarri. Zorionez modding komunitatea hor dago eta tresna mordoa sortzen dituzte gauza horiek errazteko, eta nik adibidez Unity motorrarekin dut esperientzia, eta hor, esan bezala Return of the Obra Dinn egin nuenean, hor aurkitu nuen tresna bat UAB deitzen zena, hil zen tresna hori, baina hortik sortu zen UABA Balonia edo UABA, eta hori da gaur egun erabiltzen dudana. Gero beste joko mota batzuetan beste tresna batzuk ere erabili behar dira, baina orokorrean horrekin nahikoa izaten da. Eta beste motor batzuetan badakit existitzen direla beste tresna batzuk, baina proba bakarrik egin ditut, beraz horren naiz sartuko. Behin itzulpena egitea lortu ostean, garrantzitsua da beste erabiltzaileentzako eskuragarri jartzea. Eskuragarri eta erraz instalatzeko moduan, orduan instalatzaile bat behar dugu. Eta instalatzaile horrek izan behar du erabiltzeko erraza, moldagarria sistema eta ordenagailu desberdinetara eta erakargarria. Eta nik alde batetik GNU Linux eta Steam Deck kontsolarako komando lerroko script bat sortzen dut, eta Windowserako InnoSetup tresnarekin sortutako instalatzaile bat. Nire GitHubeko repoan aurkituko dituzue gauza hori guztiak, zuen instalatzaileak egiteko laguntza behar baduzue edo, eta bestela galdetu lasai. Eta instalatzailea egin ondoren zer egin behar da? Lanari zabalpena eman. Eta horretarako, alde batetik nik ibaios.eus webgunea daukat, bertan jartzen ditut nire jokoak eta instalatzeko argibideak. Eta hortik aparte oso ezinbesteko bozgarailua da niretzat Game Erauntsia. Baina hortik aparte, Steameko foroetan, Euskal Encodingsen, YouTubeko kanalean trailer bat egiten dut, edo sare sozialetan zabaltzen saiatzen naiz. Eta ez gara askora iristen, baina bueno, ahaleginak egiten ditut. Esan bezala, instalatzaileak, erabiltzaileak esku hartu gabe atzetik itzulpena instalatu behar du, itzulpena aplikatu behar du. Eta une batean ikusi nuen UABA tresnak ez zidala uzten atzeko planoan gauza horiek egiten, eta orduan berak erabiltzen zituen liburutegiekin tresna txiki bat sortu nuen, itzultul deitu dana. Oraingoz hori egiten du, atzeko planoan gauzak egin, baina etorkizunean nire helburua da itzulpen lanak errazteko, tresna gehiago jartzea. Eta hemen daukazu ere, repoa, itzultul tresna deskargatu ahal izateko. Gero garrantzitsua da eta agian ahazten dugun gauza bat da, itzulpenaren mantentze lana. Zergatik, jokoak eguneratu egiten dira, batez ere lehenengoko urtean edo bi urteetan, eguneraketa jasotzen dituzte, eta eguneraketa bakoitzean itzulpena kendu zuk instalatu duzun itzulpena desagertu egingo da. Orduan, gainera batzuetan berriro instalatzen saiatuta ez du funtzionatuko, barrutik aldatu dituztelako gauzak, edo itzuli beharreko esaldi berria jarri dituztelako edo, orduan garrantzitsua da mantentzea, ze bestela egin duzun lan guztia, alperrik izan da. Eta horretarako adibidez erabiltzen dudan tresna bada, Game Update Notifier, itzulitutan jokoetarikoren baten bertsio berri batea irteten bada, email bat bidaltzen didate, orduan, errepasatzen dute zerbait egin beharra dagoen, eta eguneratzen dut itzulpena. Eta hemen jarri esan dudan bezala, itzultul tresnarekin nire helburua da mantentze lan horiek pixka bat erraztea. Azkeneko, Pummel Partyren eguneraketak, nahiko buruhauste potentea izaten dira, eta itzultuli esker lortu dut, pixka bat lana arintzea. Bideojokoetan itzulpenak ofizialki onartzeari buruz lehenengo, argitu nahi dut ze garrantzia daukan horrek. Zen orain arte hitz egin dudan guztia da, nire itzulpenak behintzat, PC-ko jokoei aplikatu ahal zizkienak. PC-koak edo Steam Deck kontsola, baina atzetik azkenean ordenagailua da. Orduan, jokalarien publikoen zati handi bat galduta daukagu alde hortatik. Eta gero, gainera, jende gehienak ez du ezagutzen, ez du ezagutuko Game Erauntsia, ez ditu ezagutuko euskarazko itzulpenak, beraz hor ere, komunitate o gure publikoa oso oso murriztuta geratzen da. Aldiz, itzulpen bat ofizialki onartuta dagoenean, lehenengo gauza, kontsoletan seguruenik, eskuragarri egongo da itzulpena, eta gainera hizkuntza aldatzera doazenean, orduan ikusiko dute, euskarazko aukera badagoela. Papers, Pleaseen gertatu zait, beste bide batzutatik, nirekin kontaktuan jartzea, eskerrak ematen, euskal bideojokoen komunitatearekin inongo loturarik ez duen jendeak. Eta nire esperientziari dagokionez, Papers, Please izan zen lehenengo onartutako itzulpena, garatzaileak Lucas Poopek oso harrera ona egin zidan, baina eta gero bigarrena Anodain, kontratu bat eta guzti sinatu nuen bere bi joko itzultzeko, bigarrena ez zitzaidan gustatu eta ez dut itzuliko. Baina hortik aparte, ezezkoak gutxi jaso ditut, jasotzen dudana da erantzunik eza. Saiatzen naiz kontaktuan jartzen, batzuetan ez dakit jaso duten nire mezua edo ez, eta hori da zoritxarrez egoera. Eta urte hauetan ikasi dudana da, gakoa dela une egokian ate egokia jotzea. Beraz, une egokia normalean da argitaratu aurretik edo bestela asko jota hilabete batzuk geroago. Orduan, izaten dituzte eguneraketak, eta baina, ahal dela argitaratu aurretik. Horregatik orain saiatzen naiz, argitaratu aurretik demoak aztertzen, ea ze joko gustatzen zaidan itzultzeko gai izango naizen, eta itzulpena garaiz lotzen. Datorren urtean lotuta daukat itzulpen bat, eta horri esker da, igual argitaratu ostean, ezezkoa jasoko nuen, edo ez nuen erantzunik jasoko. Hori da. Orduan, ikasitakoarekin eman ahal ditudan aholkuetan garrantzitsuena agian da, motivazioa. Batez ere itzulpena ez denean itzulpen motz bat, erreza da hasieran, gogo askorekin itzultzen hastea, baina bukatzen kostatzea eta erdibidean uztea. Orduan, motivazioa zerk ematen dizun. Batez ere jokoa gustatu behar zaizu, eta gero, izan daiteke, joko mota hori euskaraz ez existitzea, edo, pentsatzea jokalari askori interesatzen zien jokoa dela, edo zer, baina hori. Motivazio bat izan behar duzu, momentu batean aurrera egitera laguntzen zaituena, ez? Orduan, jokoan aukeraketa ere garrantzitsua da, eta askotan bururatuko zaizu agian zertarako balio duen guzti honek, bi jokalarik euskaraz jolasteko, baina euskara inguruan badakigu batzuetan ekintza txikitxo batekin, gero ondorio ez dakizu, agian ondorio, garrantzitsuren bat lortuko duzu, beraz, egin behar duguna da gure aletxoa jarri, euskarazko jokoen katalogoan, eta agian noizbait, zerbait lortuko dugu. Eta beno, mantentzea kontutan hartu, adibidez, early access, dagoen joko bat itzultzen hasten bazara, seguru itzulpenak lan asko emango dizkizula, beraz, kontuz hor. Hizkuntzari dagokionez, oso garrantzitsua euskarazko edukiak kontsumitzea, bai ikus-entzunezkoak, bai idatzizkoak, gero itzultzerako orduan asko laguntzen dizulako, berehala, inkontzienteki etorriko zaizkizulako, itzulpenak. Eta oso garrantzitsua ere jokoaren giroa ulertzea eta mantentzea. Adibidez, Hollow Knight jokoan iruditzen zitzaidan beti asperenka, hitz egiten zutela. Eta euskaraz teorian interjekzio horietan A, O, H-ak ez dira erabili behar, baina iruditzen zitzaidan H horrik kendu ezkero, jokoaren giroa aldatzen zela. Orduan mantendu nituen. Edo Signalisen, Protagonista gehienak androideak dira, eta orduan dago oso hiztegi teknikoa, esaldi luzeak, eta hori gehiegi errazten banuen ere, ba, giroa aldatzen zen. Eta azkeneko aholku moduan, ba, komunitate bat dagoela hor atzetik eta eskatzeko laguntza beldur gabe, adibidez, Gamerontxian itzulpenen talde bat dago eta beti daude prest laguntzeko. Eta hau, denbora librean egiten duzun joku baten, osea, joku bat, hobi bat denez, ez izateko presiorik, ze bestela oso erraza da erretzea. Eta alperri da. Eta bukatzeko, euskarak bideojokuen munduan daukan egoerari buruz, ba, hitz batzuk, bueno, egoera ez da ona, badakigu danok, baina argizpi batzuk ikusten ditut, eta horiek nabarmendu nahiko nituzke. Alde batetik, komunitatea, bai Gamerantzia eta horrelako taldeak, bai, eduki sortzaileak, nik adibidez kriston suertea izan dut, itzulpenetan, zuzenketetan eta lagundu nautelako, eta itzulpenak zabaltzen, zuzenekoak egin dituzten hiru itzulpenekin, Jokin Pedreño, Ekin ta Ekin, Lander, Riverrock, orain dela hilabete edo bukatu zuen Tasio Sudupek Signalisen zuzenekoen sail bat, eta horrek izugarrizko indarra ematen dizu, eta aurrera jarraitzeko nire ustez oso garrantzitsua da. Bestalde, itzulpenei dagokionez, iruditzen zait asko igo dela kopurua, alde batetik bai Euskal Herriko garatzaileek hasieratik euskaraz jarritako itzulpenekin, bai gero eta zaleen itzulpenak ere gero eta gehiago daude. Lehen saiatzen nintzen euskarazko itzulpenak probatzen, baina orain ezinezkoa da, eta hori seinale ona da, joko asko daudelako. Eta azkenik, iruditzen zait oso garrantzitsua dela, falta zaigun gauza dela ikusgarritasuna. Hedapena ematea, berdin da ze lan egiten dugun, ez bada zabaltzen, ba, ez dugu gauza askorik lortuko, eta hor erakundeen aldetik edo iruditzen zait lobby lanen beharra edo dagoela, ba, beste kasu batzuetan ikus-entzunezkoetan eta egin den bezala, bideojokoen munduan ere garatzaileak, argitaletxeak bultzatzeko euskara sartzera. Eta, bueno, hau izan da dana, eskerrik asko. Ba, oso interesgarria egiz esan, osea, mundu horretan sartuta gabiltzanentzat, benetan garrantzitsua egiten duzun dela lana eta benetan eskertzekoa. Baina bai binaz denbora guztizen oin ja, galderan tartia hasitze. Denbora guztizen, ez, komentu duzule zelan zabaldu joku hori, zelan heldu geinken, ez, publiko zabalago batengana, eta hor, bueno, badauz tresna batzuk, badauz aukera batzuk, eta hortik jo duzu gero, bueno, joku ofizialki euskaratuta egotera, eta holan plataforma gehiagotan egotera, ez? Ba, kontsolatara heldu zeinke, mugikorratara, ez? Eta bestelako leku batzuetara. Halan dabe hor, nik beti ikusi izan dut dekogule arazo bat, ez? Nahiz eta Nintendo Switchen edo PlayStationen joku bat euskeraz egon, publikoak ez deko biderik, ez? Jakitzeko, ez ba, barriro lehengo beste tresna horretara aipatute, ba, zerrendatara eta abar, plataformetan normalen ez da edukitzen biderik, joku hori euskeraz dauela jakitzeko edo ezagutzeko, ez badan, justo P C-ko kasuen edo mugikorran kasuen, ba, euskeraz dekozule, ez? Sistema eragile, orduntxe bai, euskeraz hasiko datzu. Baina justo kontsolan kasuen adibidez, ba, ez dau biderik, joan bizara bai ala bai menure, eta bertan zuk, kuskuseatu, ez? Orduen, ez dakit zuk ze ikusten duzun, ze bide edo, zabalkundie lortzeko, oihartzune lortzeko. Suposatzen dut bide bat izan daitekela, tresnaren bat edo, bueno, ez, egia esan da kontsola mundua asko ez dut kontrolatzen, ez dakit, modurik egongo zen, plugin edo lako aplikazioren bat instalatzeko kontsolan, ba, jakinarazpenak egiten dizkizuna, ba, zure katalogoan joku hauek euskaraz daude edo horrelako zerbait. Steamen munduan suposatzen dut aukera dagoela, baina, claro, garatu egin behar da. Baina kontsola munduan ez dakit ze aukera dagoen, nahiko mundu itxia delako, ez? Eta orduan, ba, pff, ez dakit, ez bada komunikabideen bidez eta horrela, ba, Ez zait okurritzen aukera askorik. Mugikorren kasuan, claro, niri igual iritsi zaizkit batzuk Papers, Pleaseen mugikorra euskaraz zaukatenak, eta orduan defektuz, ba, Papers, Please ere euskaraz agertu zitzaien. Baina, claro, kontsolen kasuan asko zailagoa da. Bai. Bai, da dugu zalantza bat da, eta ez dakigu zerbidetatik jo, ez da azken finen garatzaileekaz berbain, enpresa handizekaz berbain horretarako, ez dugu jarraitzen inoz. Bai, hor zaila. Bueno, hau, nire zaila. Ez dakit betiko itzuten galdera hori, ez da? Ez dakit publikotik badeko zuen baten bat, orden ingoaz, lehenengo Unaik bota tire bai, eta gero paseko gara atzerantza. Vale, nik badekot bat, osea, nire historia laburrean, egon naz hiru eskoletan lan egiten, praktika kontuan hartuta 5 eskoletan, eta ikusi dudana da, ba, gaur egungo errealitate bat dela, ba, ikasle batzuk euskara, euskaraz hitz egitera derrigortuta daudela uste dutela osea, ez dute euskararen kultura hori ezagutzen, eta batzutan, depende nor, ba, hartzen dugu euskara zigor baten moduan. Osea, ez zaio ondo ematen, nahiago dute gaztelaniaz hitz egitea. Zuk badakit zaila dela, ba, esan duzuen bezala, euskarazko joko horiek zabaltzea, baina uste dut oso interesgarria izango litzatekeela haur txikiek txikitatik ere ezagutzea bideojokoak euskaraz jolasteko aukera dagoela, ba, pixkatxo bat, ba, euskaran kulturan sartzeko eta euskararekiko gogo hori izateko. Bai, ni iruditzen zait gainera funtsezkoa dela. Ba, horregatik, justu ni bizi naizen inguruan ez dut uste egoera hori eman izan denik, euskara gutxi gora behera nahiko bizirik dagoelako, baina ulertzen dut leku batzuetan hori derrigortasun badela, edo eskolako hizkuntza badela, justo bideojokoekin lortzen duzuna hori da, ezta? Ikustea euskara benetan interesatzen zaien arlo batzutan. Eta, bueno, horretarako Gamerontxiak adibidez egiten du, ez? Eskoletara, ez dakit orain zela deitzen den, gamer gelak, eta oso interesgarria iruditzen zait, hor ezagutzen dutelako, ai, ba, neri interesatzen zaidan gauza honetan euskara badago. Eta orduan euskararekiko daukaten pertzepzio hori aldatu daiteke, beraz, funtsezkoa iruditzen zait. Horrelako gehiago egon beharko lirateke, bai, hori bai. Bai, eta gainera ikusten dugu adibidez Hollow Knightelako jokuekaz, ez? Ze, claro, ja ezagutzen dabe askok, orduan ikasle da gazte askok ja interesa dekie, ba, jakitzeko euskeraz zelan dauzen itzulitze gauzak, zelan ez dan berba eta abar, orduan, bai ikusten dugu interes puntu bet bai egoten dala hor, ez? Euskeraz topetan badaben euren zaletasun bet edo euren gustoko zeozer. Bai, gainera, agian orain arte, euskaraz egoten diren joko asko izaten dira hezkuntzako jokoak, eta ba, ez dakit. Horregatik interesgarria da joko komertzialak edo benetan interesatzen zaizkienak, ba, egotea euskaraz. Bestela, bai, euskara geratzen da mugatuta oso, eskola, derrigorra eta, gune horretara, ez. Eta benetan ez da horrela. Orduan, bai, bai. Itziar, bota lasai galderia. Bai, bueno, lehenik eta behin zorionak. Eskerrik asko. Izugarrizko lana egin duzu, nik errespetu handiz ikusten dut zure lana, eta uste dut bai, euskarazko bideojokoen historian behar duzula orri oso bat zure, bai? Osea, benetan, zorionak. Eta hori esanda, hiru galdera, baina motz-motzak. Bai. Lehenengo galdera, informatikaria ez den norbaitek egin nahi baditu itzulpenak, lortu, osea, biologo batek esaterako egin ahal ditu itzulpenak edo, zailtasun gehiago izango ditu, fitxategi horiek aurkitzeko? Bueno. Egia da, niri ere hasieran pixka bat kosta zitzaidala, ba, tresnak, bilatzea, nondik nora zoan jakitea, baina, ba, horretarako esaten dut komunitatearen indarra, ze batzuk dagoeneko gauza batzuk lortu ditugu, edo bai, itzultzaileen taldean badaude, ba, software garatzaileak eta, beti tresnak egiteko laguntzeko prest, itzulpen neuronalarekin, laguntzeko, edo denetarako, beraz, bale, ba, igual biologo batei kostatuko zaio tresna horiek aurkitzea, baina laguntza eskatzen badu, seguru lagunduko diotela, ze gero tresna hauek ez dira oso erabiltzeko holako zailak, interfase bat daukate, ez da, komando arraroak idatzi behar dituzula berez, gauzak egiteko normalean. Orduan berez, bai, baina, laguntza eskatuta normalean, bai. Aurrera ea Londresen aurkitzen ditugun, ez da? Hori da, hori da. Arazo norbait eta esaten badu nik lagundu. Bilatuko didazue joko bat agian informatikariek niretzat? Hori da, azkenean bakoitzak ahal duena. Zati horretan lagundu ahal duenak, ba, laguntzeko. Eta gero hortik aurrera, ba, besteak egingo du itzulpena. Eta bigarren galdera aipatu duzunaren lotuta, itzulpen automatikoa. Bai. Informatikaria zara, baina maitasun handiz egiten dituzu itzulpenak, orduan ze iruditzen zaizu itzulpen automatikoarena? Laguntza edo zaila? Nire ustez, a ber, orain arte ez dut erabili. Baina egiten dudana da, hitz bakoitzean badakidanean, hau horrela da, askotan, elhuyar zabaltzen dut, eta sinonimoak aurkitzen ditut, ba, beti, ba, ez dakit, ideiak emateko. Baina egia da horrela, ba, ez bazara itzultzailea, horregatik esan dut ez naizela itzultzailea, ba, lan zaila da. Orduan, hori laguntzeko aukera bat da, itzultzaile neuronalekin, ba, zital adibidez komunitateko bat ibiltzen da, itzultzaile neuronalekin itzultzen du dana, eta gero jolasten du, eta zuzenketak egiten ditu. Beste aukera bat da, nik proba bat egin nahi dut, batez ere itzulpen handiekin, itzultzaile neuronala erabili, eta albo batean eduki itzultzaile neuronalak pasa didana, ideia moduan. Eta gero nik itzuli, batzuetan agian hartu esan didana zuzenean, edo baina laguntza moduan iruditzen zait oso interesgarria dela. Kuriositatea daukat, bai, probatzen duzunean ea ze iruditzen zaizun, ze gaur goizean esaterako egon naizen entzuten mahai inguru bat, euskarazko, bueno, euskaratutako ikus-entzunezkoei buruz, eta han lan egiten zuten esaten zuten ez dela, osea, laguntzen, ez duela laguntzen, aberastasuna kentzen diolako hizkuntzari. Azkenean ematen dizkizu, agian itzulpen neutralagoak, eta gero zuk, zuzenean egiten baduzu, osea, itzulpen automatikorik gabe agian beste modu batean jarriko zenuke. Ez dago txarto, baina ez da zuk jarriko zenuena, bai? Bai, seguruenik, horregatik esaten dut laguntza moduan, seguruenik hori horrela izango delako. Eta gero, hortik aparte, itzultzaile, a ber, ahaztu zait, ze esan behar nuen. Ai, ez dakit. Baina, bueno, hori, bai, seguruenik hori, aberastasuna, galduko duzu horrekin, beraz, bai. Pentsatzen ari naiz Hollow Knight horretan, osea, oso berezia dela, ez da? Bai, horregatik, ba, atzeratzen nabil proba hori egitea itzultzaile neuronalekin, ze esaten dut, jo, joko hau, ez dut horrela itzuli nahi, baina, bueno, ba hori ere oso joko luzeetan, horrelako laguntzarik ez baduzu erabiltzen, ba nahiko zaila da. Orduan, ba, bueno, laguntza bat da. Ez da. Ah, eta, bai, esan behar nuena zen. Eta gainera itzultzaile neuronalak normalean gero eta hobeto daude, baina ingelesetik euskarara ez dira horren onak. Gazteleratik euskarara daude hobeak. Eta lehen erakutsi dudan moduan, orduan, ja, gazteleraz, akats bat sartzen badute, edo zerbait aldatzen badute, orduan euskarazko itzulpenak ere, ba, zati hori galdu du. Beraz, badauka alde txar hori ere, bai. Bai. Eta ja, bukatzeko azkenengo galdera. Egia esan pixka bat, horren ildoan, batez ere etorkizunera, bueno, lehenengo gauza zorionak. Eskerrik asko. Baina hori, pixka bat utzi beharrean, ba, ez dakit pertsonen, ez dakit borondatearen, edo denboraren edo bai, adimen artifizialaren garapenarekin, lan horiek guztiak ea automatizatuak izango diren, ez dakit beste hizkuntza agian ez garrantzitsuetan nola egiten den, ez dakit, jendea dagoen horri itzultzen eskuz edo, Ez dut, asko ez dut kontrolatzen, baina iruditzen zait industria bide horretatik doala, ikus-entzunezkoetan, ez da? Eta, ba, esan dan moduan, aberastasuna eta horrelako gauzak galtzen dira, beraz, ba, ez dakit. Ni ere ez dakit alde nagoen, edo kontra nagoen, edo erdibidean, edo zer. Baina suposatzen dut hortik joango direla. Eta adibidez, Pummel Party jokoaren kasuan, esango nuke, euskarazko itzulpena kalitate aldetik nahiko goian dagoela, ze beste hizkuntzetan askotan iruditzen zait itzultzaile automatiko baino txarra erabiltzen duela, eta buf, gaztelerazko itzulpenean gauza batzuk oso oso gaizki daude beraz. Itzultzaile automatikoak, ba, bere alde oso txarrak badauzka oraingoz behintzat. Baina ba, ez dakit nondik joko duten. Ba, ez dakit, hor, Joseba bai, deko galderatxo bat. Itzuli dituzun jokuen artean badago baten bat euskaraz jatorrikoa, denak kanpokoak izan dira? Ba, nik uste dut danak kanpokoak izan direla. Baina ez, ba, horrela tokatu delako, eh? Eske esan duzu itzuli dituzun artean ofiziala izateko eta abar, inportantia dela aurretik kontaktatzea garatzailea. Bai, bai. Claro, kanpoko baldin bada, zu nola jartzen zara, zu nola dakizu ze garatzailek ze joku ateako dun? Horretako adibidez, Steamen badago Steam Next Fest, uste dut deitzen dela, eta horrelako ekitaldi batzuk, ba, demo pila bat publikatzen dira, eta nik egiten dut demo horiek errepasatu, <laughs> argitaratu behar direnak, edo Kickstarterren begiratzen ditut, adibidez Hollow Knight hortik irten zen, nik nuen ezagutzen, garai hortan. Baina hori begiratzen dut, eta jokoa gustatzen bazait, ba, adibidez datorren urterako lotuta daukadan jokoa, Twitter bidez. Mezu zuzen bat bialdu nion, zorionez mezu zuzenak blokeatu gabe zeuzkan, eta erantzun zidan, ez nuen espero, baina Signalisen kasuan, ba, ia akoso egoera bat sartu naiz, ba, garatzaileetariko baten Tumblr bilatu eta hortik bi mezua bidali, eta ez dut erantzunik jaso, ez, ba. Ba, ez dakit besterik dagoen, bestela, bai, azkena. Ja, jolasteko denbora geratzen zaizu. Be, gutxi jolasten dut eta gainera jolasten dut batez ere itzuli ditudan jokoetan behin eta berriro. Oso ondo etortzen zait itzulpena, adibidez Hollow Knighten istorioa ondo ulertzeko, itzulpenak lagundu zidan, edo Signalisen, bueno, oraindik ez dut guztiz ulertu, baina gutxi gora ulertzeko, ba, itzulpenak lagundu dit. Hortik aparte gutxi jolasten dut, hori egia da. <laughs> Ez daukat denborarik. Bale, ba, ja 11ak pasata dire, orduen, ondo iruditzen batzu, ja bigarren hitzaldi honegaz, bukatutzat emango dugu. Eta ontxe hori ze, hamaiketakorako tarte itxuko dugu ordu erdiz, eta gero 11:30etan ja hirugarrenagaz jarraituko dugu, bale? Orduen, ba, eskerrik asko eta ontxe arte barriro. Azken aldiz bukatute, Jokotenia 7. edizio honetako hitzaldizekaz jarraitzeko momentu da. Orotarako Maite Martinezekin egongo gara orain. Arte zuzendaritza eta diseinatzaile grafikoa da Iruñeko Musu Estudioan eta Atabey Creations bideojoko indie estudioan. Madrilen ikus-entzunezko gradue burutu ondoren, hiri berien arte zuzendaritza masterra egin zuen Boxer School eskolan. Ta bertatik, Maite gaur egun Atabey Creations estudioan lan egiten hasi zan, bideojokoen munduen ondino, gehiago barneratuz eta ondino gehiago ezagutzera bultzatuz. Hitzaldi zen, bere ibilbide profesionala azalduko du Maitek, baita, bideojokukaz dekon loturie be bai. Zehazki Little Keepers eta Eyes on Yuki bideojokutarako prestatu dauzen sormen lan desberdinek, aurkeztuko dozkuz. Orduen, mundu honetan beragaz murgiltzeko aukera edukiko dugu. Orduen Maite, bertora da aurrera goaz. Igual PowerPoint, bai, animazioa ditudako. Ados. Bai, horla. Vale. Bai. Igual hau interferentziaren bat egiten du. Izan daiteke. Vale. Ja, bere aguantatzen da. Bai, hombre, bai. Bale, kaixo, nik nire hitzaldia hasi baino lehen galdera bat egin nahi dizuet, eta da, benetan uste duzuen bideojokoak bakarrik saltzen direla da. Erantzuna... Ui? Ez da ikusten? Ez? Itxoin, eh? A ber. Orain bai. Bale. Hori, uste duzue benetan bakarrik saltzen direla bideojokoak, gure Atabey Creations estudiotik gure erantzuna ezezkoa da. Eta, horregatik nik, hitzaldi honetan marketingaren garrantziaren inguruan hitz egingo dizuet. Eta zehazki, gure lehenengo bideojokoaren inguruan, Little Keepers, bideojokoaren inguruan hitz egingo dizuet, Atabey Creations zer den azalduko dizuet, eta, gure bigarren bideojoko hau, ere erakutsiko dizuet edo aurreratuko dizuet egingo ditugun gauzen inguruan, dela Eyes on Yuki. Lehenengo gauza, ni Maite Martinez naiz, diseinatzaile grafikoa eta arte zuzendaria, hori, Musu Estudion eta Atabey Creations, Indie Estudioan. Hauek dira nire, bueno, Atabey Creations estudio horretan nirekin lan egiten duten, beste gazte batzuk, eta imaginatuko duzuen bezala, bai, ni hau naiz. Frantsesa diruditarren, Altsasukoa naiz, 25 urte ditut, eta, nire ibilbide hau, ezagutzeko gauza garrantzitsu bat jakin behar duzue. Nik gabonetarako, bakarrik margoak eskatzen nituen, horregatik betidanik, artistiko arlo, horrekin, konexio handia izan dut edo interes izugarria izan dut, eta hau, nire artistiko interes hori, txikitatik bideojokoetan interesa izan dudan horrekin, bideojoko ezberdinetara jokatu izan dut nire anaiarekin, adibidez Radical Bikers, Crash Bandicoot, Spyro, lehen hitz egin dugu PEGI kategoria horien inguruan, nire gurasoek ez zioten kasurik egiten, eta guk Bully, Grand Theft Auto eta horrelako bideojokoetan jolasten genuen, eta gainera ere, ama Tetrisean asko jokatzen zuen, eta nire aita, gerra bideojoko guztietara ere bai. Horregatik, nire bi arlo horiek, elkartzean, Iturramara mugitu nintzen, batxilergo artistikoa ikastera, gero Madrilera, mugitu nintzen ikus-entzunezko gradua ikasteko, eta horri esker, Voxel School, eskola, ezagutu nuen, bertan arte zuzendaritza masterra, ikasteko. Orduan, hau garrantzitsua da, Voxel School, bideojokoen inguruko, eskola bat da, eta bertan,. Bideojoko bat garatu behar zuten master ezberdinetako pertsonek. Orduan nik horri esker, ba, gaur egun Atabey Creations estudioan nago sartuta. Nola bukatu dudan Atabey Creations estudio honetan? Ba, lehenengo ezagutu behar duzue Arturo, Arturo nire atzean dagoena da, eta berari esker beraien TFM hori erakutsi zidaten. TFM honetan, ba, Little Keepers bideojokoa garatu behar zuten, demo txiki hori, eta marketingeko jendeak, ba, estudio moduko bat sortu behar zuten, bideojoko hori, ba, munduan zabaltzeko, Steamen jartzeko edo festival ezberdinetan, ba, stand bat izateko bideojokoaren testing ezberdinak egiteko. Eta nik hau ikusi nuenean, arazo izugarri bat ikusi nuen, hemen, bideojokoaren logoa, benetan erakutsi zidatenan beraien bideojokoa, begiratu genuen, bueno, gure masterraretik begiratu genuen ez zuela erlazio handirik bideojokoarekin edo ez zuela oso ongi erakusten bideojokoa zeren ingurukoa zen, orduan, bideojoko horren logoa lantzen hasi ginen. Hau izan zen amaitu genuen logoa. Kargatzen baldin badu. Ez. Itxoin, eh? Bai. Hau izan zen amaitu genuen logo hau eta bi bertsio egin genituen, ba, aplikazio gehiago izateko, ba, Oli eta Dalia pertsonai horiekin sartuta. Itxoin. Bale. Orain. Bale, eta logo horrekin, ba, guk arte zuzendari bezala edo diseinatzaile grafiko bezala, gure egin beharra izan zen kontzepteko pertsona guztiekin, ba, aplikazio ezberdinak egitea. Adibidez, stand ezberdinak, bai, prestatzeko, roll-up ezberdinak egin genituen, txartelak, triptikoak eta horrelakoak. Orduan, hemen ikusten da benetan diseinatzaile grafiko bat behar dela marketing lantalde batean, bai, kontzepteko pertsonek lan izugarria egiten dute haien ilustrazioekin, baino benetan maketazio lana egiten duen pertsona bat behar da. Eta horregatik, nik talde hau ezagutu nuen, eta stand ezberdinak prestatu genituen festival ezberdinetan, eta komunitate handiago bat sortzen hasi ginen. Eta guk ikusi genuen bezala, ba, sare sozialak komunitatea lortzeko oso garrantzi handia zutela, pentsatu genuen, eta horregatik dinamika ezberdinak egin ditugu, ba, festival ezberdinetan edo playtesting ezberdinetan. Orain bai. Adibidez, guk marketingetik, ba, zozketak antolatzen ditugu. Lehenengo bideojokoan, Little Keepers bideojokoan, landaren mundua oso garrantzitsua zenez, ba, lehenengo playtestingean, landare karnibora hori zozketatu genuen, gero Little Dates deitu genuen First Dates moduko bat antolatu genuen, eta horri esker, ba, komunitate handiago bat izatea lortu genuen. Hauek izan ziren, adibidez, ikusten baldin badira. Ez. Bueno, Gabonetarako adibidez, ba, marketingetik ere beste kreatibitate batzuk sortu genituen, adibidez, adviento egutegi bat sortu genuen, eta ilustrazioekin, pertsonaien aurkezpenak egiteko, ba, txarteltxo txiki batzuekin, ba, Twitterren jartzeko, egin genuen bertsio bat, nola izango zen gure maskota Melerin, Pokemonen bideojokoan. Eta horri esker gure lehenengo festivalean parte hartu genuen, izan zena Guerrilla Game Festival, ez dakit ezagutzen zuen Madrilen, eta bideojoko festival honetan bigarren bideojokorik onenaren saria lortu genuen, taldea oso pozik zegoen, eta horri esker PlayStation Talents festivalean ere konpromezu saria lortu genuen, ba, gure bideojokoak naturarekin zuen erlazio guztiarengatik. Eta hori amaitu ondoren. Bideojoko, hor, hau da, adibidez, Madrilen, Gran Vian egon ginen, ba, hori, festival horren sari banaketan. Eta orain zer, bideojoko baten demoa lortu dugu, estudio txiki hori sortzen hasi gara, orduan Atabey Creations 2.0 garatzea erabaki genuen. Zer da Atabey Creations? Ba, Atabey Creations da kooperatibo talde, bueno, ikasketa arlo batean edo formakuntza arlo batean garatu zeneko estudio bat da. Ez dugu ezer kobratzen, ez dugu ezer, dena auzolan moduan egiten dugu, hemengo gehienak bezala, seguraski. Eta gure eslogana da, elkarrekin gaudenean gure bertsiorik onena ateratzen dela da. Horregatik gure kooperatiboa alde hori oso garrantzitsua da estudioan eta garatzen ditugun bideojokoetan. Eta Atabey Creations estudioan 37 pertsona gaude, 9 departamentu, badaukagu concept, 3D, diseinu, programazio, audio, animazioa, VFX, marketing eta produkzioa. 7 nazionalitateko pertsonak gaude, orokorrean gazteleraz egiten dugu dena, baina ingelesez egiten dugu programazioko Serbiako mutiko batekin hitz egiteko. Eta nik gure estudioko gauzarik garrantzitsuena da, edo nik garrantzitsu bezala izaten dudana da, lead horiek emakumeak direla. Emakumeak, ba, igual ez dakit mundu profesionalean nola izango den, baino gure kasuan garrantzi handia ematen diegu edo gure espazio hori aldarrikatzen dugu eta departamentu horietako askok emakumeak dira, horregatik ja, ni oso pozik nago. Eta ni non nago, ba, marketing bulego horren barruan diseinatzaile grafiko bezala. Horregatik ikusi nuena zen oso garrantzitsua zela, ba, Atabey Creations marka bat bezala lantzea zen. Horregatik, ba, kamisetak, LinkedInen jartzeko bannerrak sortu behar genituela. Orduan, bai, bideojoko bat garatzea oso garrantzitsua da, baino Atabey Creations edo estudio baten marka lantzea ere oso garrantzitsua zen guretzat. Horregatik, ba, hori, korporatibo edo profesionalago egin genuen dena. Orduan, orain bai, demoa daukagu, bigarren estudio profesionalago hori lantzen gaude, orain zer? Eta galdera hori erantzun da, ba, bigarren bideojoko bat egitea izan zen. Beraz, berriz, bideojoko bat garatzearen abenturan sartu ginen. Eta zeintzuk dira adibidez gure indie estudio baten erronkak? Ba, lehenengoa finantzazioarena da. Finantzazioa guretzat ez daukagu finantzaziorik. Orduan, dena, pues, ahal dugun moduan egiten dugu, roll-upak erosteko edo kamisetak erosteko, ba, dena gure poltsikotik ateratzen da dirua, orduan nahiko zaila da, dena azkarra egitea. Bigarren erronka denborarena da. Ba, hori, mundu guztiak, ba, goizean lan egiten du eta arratsaldean beste gauza bat, Atabeyko gauzak egiten du, orduan denbora gehiago behar dugu. Eta azkeneko erronka, ba, antolaketarena da. Jende asko gaude, leku ezberdinetakoak, ordutegi ezberdinekin, orduan antolaketa, ba, gure produkzio pertsonendako nahiko zaila izaten da. Eta marka hau garatzearekin esker eta ba, komunitate hori lortzeari esker, Madrid in Gameen sartzea lortu dugu, startup programa batean, eta orain ja 7 hilabetez hor gaude barruan, orain bigarren batch edo bigarren aukera hori ere lortu dugu, orduan Madrid in Gamen barruan jarraituko dugu, ba, gure bigarren bideojoko hau garatzen, eta gure bigarren bideojokoa da I Son Yuki da. Ikusten baldin baduzue, ba, igual, bai. Hau Yuki da. Lehenengo bideojokoa bezala Tower Defense bat da, bi pertsonen artean jokatu behar dena, eta pertsonai magiko hori defendatu egin behar duzue, orduan, ikusten du? Ez. Bale, ba, bigarren bideojoko honi esker, berriz ere, Madrid in Gamen sartzea lortu dugunez, ba, stand ezberdinak prestatu behar izan ditugu marketingetik. Guretzat hau ere playtesting horiek lantzea oso garrantzitsua izan da. Uste dugulako bideojoko bat probatzea oso ongi dagoela, baina zuk zure etxera esperientzia izugarria eramatea garrantzitsuagoa da. Hau da, bideojokoa bai gogoratuko duzu, baina bideojokoa landu duten pertsonekin hitz egitea edo stand horretan dauden landareak, argitxoak eta guzti hori buruan eramaten duzu etxera, horregatik guk uste dugu marketing lan hori oso garrantzitsua dela. Eta adibidez sare sozialetan, zozketak egiten ditugu, lehen Melerin genuen maskota bezala, orain Yuki daukagu, orduan zozketak eta abar egiten ditugu. Adibidez, festival horietara normalean beti triptikoak eramaten ditugu, jokalariek bere etxera eramateko eta bere mahai gainean izateko, bideo-joko hori berriz buruan izateko eta guk saldu nahi dugunean edo Steamen igo nahi dugunean, jendeak gure bideojokoa ja aurretik ezagutzeko eta dena berria ez izateko. Honi esker ere festival gehiagotan egon gara, abuztuan Alemaniara joan ginen, Gamescom feria horretan egoteko, eta hor adibidez bakarrik ordenagailu bat genuenez, kamisetak egin genituen, eta horrela taldeko mundu guztia kamiseta berdinarekin joatearen erruz, jendeak ja begiratzen zuen zer den hau edo nortzuk diren hauek. Alemanian oso ongi pasa zuten, oso gustora egon ziren, baino bueltatu ziren ja Madrilera, eta orain zertan gaude, Aison Yuki bigarren bideojoko honen logoaren bila gabiltza. Hau da, Alemanian egin zuten guztia. Edo ez du ikusi. Eta orain zertan gabiltza? Bideojokoaren, Aison Yuki bideojokoaren logoaren bila gabiltza, bertsio asko egin ditugu, eta ni beti negarrez bukatzen dut bilera guztietan, azkenean ez dugulako zentzun gauza bat aurkitzen, edo produkzioko pertsona batek, ai, eske no me gusta ez dakit ze, eta beste pertsona batek kolore aldatu nahi dio, gauza oso txikiak, baina azkenean diseinatzaile grafiko bezala, gu nahasten hasten gara, eta azkenean adibidez nik logoaren prozesutik atera egin naiz, beste batek hartu du kargu hori, bestela bukle batean sartzen zarenean oso txarra da, aldaketa asko egiten dituzu, orduan hobe da gauzak alde batera uztea, beste pertsona fresko batek hartzea, eta zu beste gauza batera mugitzea. Orduan orain, komunitate hori lantzen jarraitzen dugunez, gure Instagramen reels asko igotzen ditugu astero, aurreko logoaren prozesua erakusteko, gure konzept, Yuki hori garatzen geunden momentuan, aukera ezberdinak igo genituen Instagramera, gure komunitate horrek, erabakitzeko zein nahiago zuen hurrengo, bideojokoa garatuko genuen momentuan, beraiek erabakitzeko zein den nahiago zuten pertsonai hori. Eta hau izan da nire azalpena, gure sare sozialak ATB Creations Dev dira horrokean, Twitter, Instagram, YouTubeen orain igotzen hasiko gara gauza berriak, tutorialak egitea pentsatzen gaude, orduan norbait adibidez 3D nahi baldin badu probatu, orain tutorialak izango ditu bere YouTube kanalean, horregatik animatzen zaituzte gure sare sozialetan jarraitzea, eta agertzen baldin bada nire sare sozialak @maitius.em da, nahi baduzue zerbaiten inguruan hitz egin edo galdera gehiago egin, hor daukazue nire Instagrama. Eta hori izan da dea. Bueno, hemen dator galderan tartetxue hastera, eta egiz izan oso interesgarria komentuzun dana, da zelan lantzen duzuen, ez? Zuen bideojokuen, marketinga eta lau eta bar. Baina nik, hasiera batetik, buruen eukiten galderi igual izango zen, adibidez, ez zuen jokuek Steamen argitaratu izan duzu orokorrien, lehenengoa, eta baina horretarako bideratzen zabizela aipatu izan duzu, ez? Baina badakit Steamek badeko zela hainbat marketing ezaugarri eta tresna baliabide, ez dakit horrek kontroletan duzu zen, ezagutzen duzu zen, eta nahikoa dizen, kasu horretan, ba, zuen jokuen zabalkunderako, edo aipatu duzuen beste danan, ba, azpizen geratzen dizen, edo ez dakit zelan ikusten duzuen bueno, arlo hori. Ba, gu, orokorrean badauka, hori, Steamen igoko ditugula bideojokoak, baino hala ere ez dugu, ba, gure marketing akzio guztietan kontuan izaten gero Steamen nola igoko dugun, edo ez dugu beti Steamen pentsatzen edo saltzearen prozesu horretan pentsatzen. Normalean marketing kreatibitate guztiak eta egin nahi ditugun gauza guztiak gure kontuz egiten ditugu, ez ditugu asko kontuan izaten gero Steamen benetan hori, ba, garrantzia izango duten gauzak egitea, guk nahiago ditugu, ba, guk gustuko ditugun gauzak egitea eta nahi dugun moduan egitea, baina bai garrantzitsua dela da Steam ezagutzea, nola saltzen diren gauzak, nola prestatu behar diren gauza guztiak Steamen jartzeko eta jendeak zure bideojokoa, ba, hori ezagutzeko edo. Eta zentzu horretan emoten dutzu ez, osea, suposatzen dut egongo zela jarraibide batzuk edo argibide batzuk jarraitzeko, ez dakit, orokorrien nahiko argizek ditzen zuk erakutsi duzu, ez, marketing atal potente badeko zuela, baina igual beste indie estudio txiki edo hasi barri batentzat, nahikoa dizen edo beste zeozer behar daben, ondo bideratzeko euren jokua. Ba, txikiagoak baldin badira, normalean, ba, guk lehenengo demo horrekin hasi ginenean oso jende gutxi geunden, marketingean bakarrik 2-3 pertsona zeuden, eta nik grafiko atal hori laguntzen nien, baina azkenean Steamen adibidez edo marketing bezala logo bat izatea <clears throat> nahikoa da, banner moduko bat izan daiteke bideojokoan bertan pantailazo bat egitea eta Steamen igotzea. Orduan ez da beharrezkoa, beharrezkoa da marketinga, ba hori, asko lantzea, benetan bideojoko ona edo bideojoko garatu bat nahi baldin baduzu. Azkenean demoa igo nahi baldin baduzu, Twitterren mugitzea, Instagramen mugitzea, edo hori festival ezberdinetan egotearekin nahikoa da, eta txikia izan da, ba hori, sare sozialetan egotearekin edo jendeari zabaltzearekin nahikoa da. Ez da beharrezkoa kriston marketing bulego bat izatea. Ados, ados. Bueno, ni bota gotaz, baina ez dakit publikotik galderaren edo, bai, Itziar edeko hortik bat, a ber. Hiru, venga. <laughs> Jesus! Ez, baina errazak. Bueno, eskerrik asko oso polita eta asko gustatu zait, eta oso profesionala nahiz eta arazo teknikoak izan. Galdera, jokoa argitaratu baino zenbat denbora aurrerago hasten zarete marketingarekin? Adibidez, orain bigarren bideojoko honekin, Eyes on Yuki aldaketa asko dauzka eta igual oraindik urte eta piko edo 2 urtera barru argitaratuko dugu. Orduan ja gu, pues hori, da segun zein den zure helburua edo nora duzun garatuta bideojokoa. Adibidez guk badugu garatuta Yuki izango dela gure eje zentral hori edo defendatu behar duzun pertsonaia, orduan horrekin ja lanean hasten gara. Berdin zaigu, ba, urte bat barru argitaratzea, 3 urte, hobe da lehendik ja zerbait finkoa duzunean, garatzen hastea eta jendeak zure izena edo zure estudioa edo bideojokoa buruan izatea. Orduan da pixka bat aldatzen da, ba, bideojokoaren helburuaren alde hori. Ahalik eta azkarren, bai. Eta argitaratuta gero jarraitzen duzue marketingarekin, salmenta guztiak kokatzen dira hasieran, hasierako puntu horretan, edo gero jarraitzen duzue marketinga ea mantentzen diren? Adibidez gure kasuan lehenengoa bakarrik demo hori atera genuen, TFM bat zelako, orduan demoa bukatu zenean ja, gure erabaki izan zen bideojoko horri ja, inportantzia gehiagorik ez ematea. Gure helburua orain delako, ba, estudioa jendeak ezagutzea eta bigarren bideojoko hau, ba, zabaltzea, ba, hori festivaletan edo argitaratuko dugun momentuan, ba, jendeak ezagutzeko. Orduan gure kasuan adibidez lehenengo bideojokoa baztertu egin dugu, gainera TFM bat zenez, jende asko ez du jarraitzen gure estudioan, horregatik nahiago dugu alde batera uztea, bai, badugu hor, hau landu dugu, hau da egiten dakiguna, baino alde batera uztea nahiago du, ba hori, jende ezberdina delako, eta horregatik orain ja, gure indar guztia bigarren bideojoko honetan jartzen dugu, eta marketingik ja ez diogu kasurik egiten lehenengo bideojokoari. Eta hirugarrena, ze hizkuntzatan egiten duzuen marketing? Ikusi dut gaztelaniaz eta ingelesez zegoela zeo zer. Bai, hasi ginen gaztelaniaz, sare sozialen, gestionatzen zuten pertsonek, ikusi zuten ingelesez, gehiago, edo alkantze hori handiagoa zela, horregatik erabaki zuten marketingetik, ba, reels guztiak ingelesez egitea, baina hala ere erderaz egiten ditugu beste gauzak, eta ba, igual urte batzuk barru, ba, igual ere euskara sartzea lortzen dut, bakarrik ni nago hemen euskara hitz egiten duenea, 37 pertsona gaude, baina bakarrik nik euskaraz hitz egiten dut, baina bueno, nik marketingetik saiatuko naiz ere euskara sartzen eta ba, hori festivaletan ere, ba, euskaraz dakien pertsona bat egotea, ze adibidez abenduan etorri behar gara hona, Bilbao In Game Conference horretan egoteko, gure stand izango dugu, orduan nahi baduzue hortik pasa, ni seguraski ere egongo naiz, así que gerturatu zaitezke, eta adibidez hor, ba, ni egon da, ba, igual jendea euskeraz hitz egitea edo beraiekin, ba, igual urte batzuk barru ere bideojoko hau euskeratzea lortzen baldin badut, ba, nahiago dugu, ba, ingelesez, erderaz eta euskaraz ere egitea marketing prozesu guzti hori. Ez dakit besterik bat badekozu hortik, gordeta, baten batek. Bai, nire galdera da zera. Bueno, talde handia izan da, ulertzen dut bakoitzak lan arlo ezberdinetan kokatzea eta baino ea hasieran orain jokoa ez dagoela guztiz garatua, esfortzu gehiegia sartzen da marketingean eta ordez, ba, bideojokoak, ba, garrantzia galtzen du, hori da nire galdera. Hori izan daiteke adibidez, pertsona gutxi baldin badira eta mundu guztiak, ba, igual programazioa egiten duen pertsonak sare sozialak eramaten baldin baditu. Gure kasuan adibidez, guztion artean egiten dugu hizketan, Discorden egiten dugu guztia, bilerak izaten ditugu astero, eta orduan marketingetik badakigu ze nola garatzen den bideojokoa. Gure kasuan adibidez, ba hori, denborarik ez diogu kentzen bideojokoaren garapenari. Orduan, programazioko jendea jarraitzen du bere bideojokoaren programazio lan horretan. Kontzepteko pertsonek jarraitzen dute bere kontzept prozesuan. Orduan, gu marketingetik saiatzen gara denbora asko ez kentzen adibidez kontzepterako triptikoa egiteko, ba, bai eskatzen diegu adibidez edo gabonetarako adbiento egutegi horretan, denbora kentzen diogu bideojokoaren garapen denborari, baina saiatzen gara bideojokoaren garapena ez gelditzen eta bideojokoa, ba, azkarrago ateratzea edo gustoko bideojoko bat garatzea. Baina txikia izan da, ba, adibidez, ba, pertsona batek hiru gauza egiten baldin baditu, ba, azkenean hori esaten duzuna, bideojokoa igual alde batera uzten da eta marketingean zentratzen baldin badira gehiegi bideojokoa azkenean. Jakinda marketingak, pues hori, holako leihoa dela hainbeste jendeantzat eta iristeko, eta guztiz garrantzitsua dela gaur egun, ba hori ez, ba hori, oreka hori lortzea, ez? Ba, produktu nagusiak, pues hori, garrantzia ez galtzea, baina ere marketinga lantzea. Horregatik diseinatzaile grafikoak edo horrelako jendea lortu behar duzue, eta seguraski aurkituko duzuela ni bezalako pertsona nahi duela bakarrik lagundu eta ez du profesionalki hau izan behar, orduan seguraski badagoela jendea nahi duena zuekin lan egin eta marketingeko hori, prozesu hori berak eramatea. Bueno, beraz, ja, esango nik hamabizetara heldu garela, osea que Maite, eskerrik asko oso oso interesgarria izan da, kontu duzun dana. Eskerrik asko. Eta hurrengo batean egongo zauzen. Hurrengo hitzaldira aurretik, arazo teknikoa konpontzen saiatuko naiz salto bat, eh? Hauek jarraitzute. Igual probatu USB. Oso komendatu doztie, orduan nik hona jarraitzen. Lortzen dugun. Bueno, parkatu den hori lehenengo eta behin. Arazo tekniko honegaitxik ia hemetik aurrera apur beto hobeto goazen. Eta bueno, ba, gaurko azkenengo hitzaldira heldu gara, diseinatzaileen mundutik ez gara askorik aldenduko, baina oraingoan, ba, beste alor bat jorratuko dugu Mikel Antero artistarekin. Errealizadorea, arte zuzendaria eta artista kontzeptual nagusia, arte ederretan hasi zuen bere bidea Leioan, eta ondoren, ba, sintesis eskolan zinearentzat eta bideojokoentzat VDF ISA eta 3D masterra burutu zuen. Irakaskuntzari heldu zion ostean, sintesisen bertan, Kunsthallen eta Krea Navarran arte eta animazio irakasgai desberdinek ematiez, arduratu da Mikel. Gaur egun artista nagusi dugu Irungo Keplerians Studioan, horren ezagunek dizen Evil Nun, Ice Scream edo mister Meat proiektuak, landuz. Une honetan baina joku barrizegaz dabil, Glitchmare aurkeztu berri dabe, Kepleriansegaz batera. Eta, bueno, ba, justo proiektu honeri buruz eta beste batzuen inguruen, ba, hitz egingo dosku Mikelek. Orduan, ba, ongi etorri, Mikel. Tekniko. Teknikoa, venga. Zaila egiten, eserita hitz egitea. Nahi dut. Simon eta listo, bai. Beharra daukazu zutik egiteko. Ah, igual honegaz beragaz egin leke edo, zutik egiteko aukeri deko, o nahiko entzun da. Bai, ez entzuten da, ez? Gutxi gea eta bai, perfecto. Bueno, ba, ikusten duzue, Keplerians... Espera, pixka bat aldatu da, bai, pixka bat mugitu da. Hau, bai. Agian baita jarri jendeari Vale, bai, perfecto. Bueno, pixka bat komentatzeko gu egia da estudio indie bat gerala, 17 pertsona bakarrikan, baina gaur egun badauzkagu gure targeta eta gure produktuak ja merkatuan. Bai, zu, Neko, horren bat. Nortzu gara Keplerians eta nolakoa den gure estudioa? Ba, igual apurtxo geldotxo modua, gero proiektuan. Eh? Emon aurrera eta igual geldotxo hau. Kostatzen zaio, ezta? Retraso. Hala, hala. Hala, hala, gora, gora. Hoxe. Oantxe. Nortzu gara? Ba, bueno, elementu hauek. Beldurrezko escape room bideojokoen ekoizle eta publikatzaile gara. Vale? 17 pertsona, Irunen gaude, ni oiartzuarra naiz, eta etxetik egiten dugu lan, landareari ura bota behar dugunen ez dik. Ba, askotan gure urtebetetzeak ospatzeko ofizinara joaten gara eta ja de paso, ba, landareari ura botatzen diogu, baina bestela, bakoitza etxetikan eta bueno, dailyan ikusten dugu bata bestearen aurpegia eta ez da gutxi jo. Bai ez du? Gure jokoak, Ice Scream Evil Nun, mister Meat, Horror Blue eta, Ice Scream United, Witchcry bat eta bi, eta Evil Nun and the Broken Mask. 600 milioi deskarga baino gehiago dauzkagu, 18 mobile joku egin ditugu gure ekoizpena eta gainera autopublikatuta. Bi multiplayer joku ditugu, hauek biak. Campero Gamesek egin zituen, baina guk publikatu genituen. Gero lau saga ditugu, Evil Nun, mister Meat, Ice Scream eta Angry King. Ice Scream ikusten duzue aurreneko kapitulutik zortzigarren kapitulura. Azkeneko zortzigarren kapituluan horretan sartu nintzen ni, arte, nagusi bezala. Eta gero, Angry King publikatuta bakarrik daukagu, osea, beste pertsona batek, desarrollatuta dago. Eta Evil Nun and the Broken Mask, hau bai, hau, Carlos Coronado desarrollatzaileak egin zuen, ez? Zaila, zaila. Eta guk, publikatuta. Ba eso. Berde. Bai, pixkat ikusteko nondik nolakoak, ez dakit gure jokoa jolastu dituzuen, baina pixkat ikusteko, Ice Scream, igual, ah, bueno, eske bideo bat zan, baina ez dakit eman behar zaion. Play. Igual link bat da, ez? Linka da. Bai. A ver. Bueno, venga, baina zu siempre, eta Ari ikusten ez duen. The door to the extraction room has opened. It must have occurred when the security system was deactivated. Oh. Children, have you not realized where you are, huh? Oh, I am so sick of you. I'm going to break you into 1,000 little pieces with this little freeze gun here. Bueno, hori da, ni Kepleren sartu nintzenean egin genuen azkeneko jokoa, Ice Scream 8. partea. Spoiler txiki bat. Epa, eta listo. A ber, berriro presentaziora. <laughs> Hor dago. Hurrengoa. Epa. Hori, eta beno. Ba hori, dauzkagu jarraitzaile pila bat, gehienak escape room, terror kutsu hontakoa, eta dauzkagu jende pila bat, Errusian, Indian, Txinan jokalari pila bat. Gure komunitateak YouTubeen dauzkagu milioi baino gehiago jarraitzaile, TikToken 578.000, ikusten duzue zifra horiek. Eta gero Discorden fanart pila bat egiten dituzte. Egia esan Ice Scream saga oso ondo funtzionatu zuen, eta ni sartu nintzen justu azkeneko kapituluan. Promesa txiki batekin. Hurrengoa, pixka bat, ilunagoa izango da eta helduentzako, eta pixka bat beldurgarriagoa, ez? Ez hain family friendly esaten dena. Orduan pixka bat aurkeztuko dizuet, garatu dugun lana, Glitchmare, gure proiektu berrian. Hori baino lehenago. Ja. Ahí estamos. Hasiera, arte zuzendaritzaren errealitatea. Lehenik eta behin, nola lantzen dugun hau? Guk estudio bezala 17 pertsona gea, baina arte departamentua 5 pertsona bakarrik gera. 2 animatzaile, 2 irudekoak, eta ni, bale? Gero, gure gain dago, kreatibitate zuzendaria, Alex Camarero, eta bera da pixka bat, proiektu guztien historia, pertsonaiak, lore guzti hori sortzen duena, ezta? Orduan, proiektu berri honetan, <laughs> ez zer ikusten, proiektu berri honetan, nahi genuena zan pixka bat, Ice Scream hori, pixka bat helduagoa bihurtu, beti gure nitxo horretan, ez? Da escape room antzeko joko bat, baina, beldurrezkoa. Eta Bueno, emango dugu beste aplikazio baten, bale? P D F-eko formato baten. Fallos técnicos. Bai, honetan bai. A ber, ikusten dan. Ez da ikusten, ez da. Bueno, bai, bai. Ez, hor salto bat egingo dut. Jo, ba, txapa pila bat neukan zuek botatzeko, eta ordua joango zaigu. Ja, jartzen dugun. Nahi baduzu ni bitartean galdera bat daukat. Bai, bota. Bai, uste dut, luzerako daukatela. Esan duzu Errusiako, Txinako eta Indiako jokalariak dauzkazuela, ezta? Ze hizkuntzatan jolasten dira? Gure jokoak ingelesez ekoizten dira. Guztiak, Bai, ingelesez eta guztiak. bakarrik ingelesez. Guztiak, gero subtituluak hizkuntza guztietan daude, euskeraz ez oraingoz. Baino, bai, bakarrikan ingelesez. Baina audio eta gero azpitituluak bai itzulita Bai, daudela. hori da. Bai. Eta itzulpenak egiteko agentziekin edo autonomoekin kontaktatzen duzue? Agentzia batekin. Ez dakit zein den izena, baina dakit agentzia bat dela, ze beti beraiekin daude, doblaje aktoreekin eta guzti hori beraiek egiten dutena. Bai. Orduan, esaten nizuena, zuzendari kreatiboak, Alex Camarero, gainera, gure enpresako, CEO bat da, 3 CEO daude, eta bera da, digamos, kreatiboa, eta bera jartzen ditu beti, kreatibitatearen pilare guztiak, Eta gero arte zuzendariak eta arte nagusiak, ba, hasten gara pixka bat gauzak proposatzen. Kontzeptua argi eta garbi utzi behar du, eta gure kontzeptu berria da, Totemon bat bideojoko batetik atera da, Totemon jarri dugu Nintendok ez zehatzeko, atera eta gure realitatean dagoen guztia suntsitzera dator, ez? Pixka bat, apur bat. Hori da, berak lehenengoz bota zuen ideia. Nola izango litzake joko bat, non Pokemon bat ateratzen dan bideojoko digital batetikan, errealitatera, eta gu guztiok akatu nahi gaitu. Bota, hauek izan ziren aurreneko kontzeptuak. Baina, claro, zein da? Bai. Ah, bueno, a su ritmo. Zein da concept art baten edo arte zuzendari baten premisa nagusia? Ba, ez da inor baino hobeto marraztea, eta askotan ez da izaten galderak botatzea baino gauza garrantzitsuagorik. Osea, gauzak argi eta garbi eduki behar dira, ez? Ja, bueno. Kargatzen dira. Arratsalde libre daukazue? Kargatzen ari da? Beste imagen sartu ditut? Ah, bitu, hemen aldatuta dago. Qué raro, ¿no? A ver. Bai, venga. Orduan, arte sorkuntzaren atalik garrantzitsuena niretzat da galderak egitea. Bale? Gu indie estudio bat gara, pertsona gutxi gara eta produkzioak oso motzak egiten ditugu, 4-5 hilabetekoak. Honetan pixka bat gustu handiagoa emango diogu, ze aurreneko ez 8 jokoak, malgutasun bat ematen digu, produkzio hau pixka bat luzeagoa izateko. Eta galdera mordoa sortzen ditu horrek, eta lead artist eta arte zuzendaritzak galderak oso garbi izan behar ditu, nahiz eta gero bisualki bideak ireki. Hori logikoa da, normalmente hori, zuzendari kreatibo batek idea bat daukanean, gero zuk arte zuzendari bezala edo concept artist bezala proposamenak egiten dizkiozu eta bide asko irekitzen ditu horrek. Orduan oso garrantzitsua da galderek erantzutea, baina gero bide guzti horiek kontrolatzea. Ze bide asko ere produkzio motz baterako ez da ezer ona. Arte zuzendari batek edo lead artist bat ez da concept artist soila, proposamenak luzatu behar ditu beti game designan gainetik jarrita. Osea, guretzat oso garrantzitsua da, denok jakin behar dugula, garrantzitsuena dela game designa. Eta gero guztia betik, bale? Hori da garrantzitsuena, jokoak engagementa izan behar du eta jolasteko divertigarria edo zirraragarria izan behar du. Gero, polita baldin bada, hobe. Baina polita baldin bada, baina gero jokoa ez badizu zer esaten eta ez bada divertigarria, ez du ezertarako balio. Orduan, ze galdera bota dizkiozu zuzendari kreatibo bati? Bera dator bere novelarekin, bere ideia guztiekin, eta zuk hori bisualki soluzioa edo erantzun eman behar diozu, ez? Orduan, ze targetea goaz? Betiko gure jokalariei irekiko dugu edo itxiko dugu, ze joko mota egingo dugu? Betiko game designa erabiliko dugu edo zeo zer aldatuko dugu? Konpetentziari, osea, ze konpetentzia daukagu merkatuan gaur egun? Agian egiten badugu, arrakasta asko duen joko baten zeo zer antzekoa, guk ez dugu arrakasta izango. Gero, ze tendentziak dira gaur egun funtzionatzen dutenak, ze plataformara goaz, betikoetara, mobilera, edo P S-era edo konsoletara. Askotan taktila baldin bada edo konsola baldin bada, guztiz aldatzen da, esperientzia. Storytellinga nola eramango dugu? Diferentziazioa landuko dugu, edo originaltasunetikan goaz, edo erreferentzia erabiliko dugu. Gure kasu honetan adibidez, oso garbi da, Pokemonen erreferentzia erabiliko dugula, gero gure historia kontatzeko. Erabili nahi dugu zeo zer, en base, gure publikoak oso garbi eta oso argi ikustea, baina gero guk hortikan aldenduko gara, beldurrezko histori bat kontatzeko. Eta oso polita iruditzen zitzaidan hori adibidez. Eta hemen ikusten dituzue, ze izango da, hartza, edo txoria, edo otsoa, edo igela, edo zer, ze izango da. Orduan, askotan, zuzendari kreatiboak ez daki zehazki zer izango den, eta concept artistak hor botatzen dizkio ideia guztiak, eta orduan ja hasi gaitezke pixka bat jolasten. Noiz eta non gertatzen da? Ice Scream saga guztia 80. hamarkadan suertatzen da. Glitchbird proiektu berria da, eta pentsatu genuen, bueno, zuzendari kreatiboak esan zuen, polita izango litzatekeela, pixka bat bi historiak uztartzea. Zer gertatuko litzake, eta hau gertatzen bada 10 urte beranduago, eta gure pertsonaia baten iloba bati gertatzen bazaio, orduan berez gure unibertsoan geratzen da, baina bi hamarkada ezberdinetan. 80garren hamarkada, guztiok ezagutzen duzue, oso modan jarri zen Stranger Things eta guzti horiekin, ja pixka trilatuta agian, adibidez. Eta 90garren hamarkadan, grunge-a, blockbusters, Nirvana, eta guk hori ere batzuk bizi izan dugu. Eta oso polita iruditzen zitzaigun han gertatzea. Orduan, nola izango litzake joko bat? Pokemon estiloko joko bat, 80garren hamarkadan, Super Nintendo antzeko, dekorazioak. Eta hemen ja hasten gara mood frogak egiten. Level designa kontutan hartu gabe ambientazio frogak. Nola, iluna izan behar du, muda atmosferikoki eraman behar dugu pixka bat, iluntasunera, ze kolore erabiliko ditugun, ze balore erabiliko ditugun, ze plano ireki, itxi, osea, daude, gauza pila bat horretikan, deziditzeko, ez? Bale, gero, hau niretzako da oso oso garrantzitsua. Zer da concept artist bat? Zergatikan existitzen da concept artistaren figura? Ondo marrazten duelako? O oso majoa delako? Ez. Marraztuz edo edozein teknika artistiko erabiliz, produkzioan sartu gabe, ahalik eta lasterren behar dugun artea lortzeko. Hau egin nahi badugu, Hiruden bideojokoan ikusiko den bezala, gure artista, Hirudeko artistak egin behar dute hasiera hasieratik bukaeraino, igual hilabete bat behar dute. Nik hau egin nuen bi lan egunetan. Orduan, bi lan egunetan concept artist batek egiten du ProBuilderra erabiliz, directamente level designa hartzen du, eta ematen dizu nondik norakoa, pixka bat gero guzti hori lantzeko ja, a tiro hecho esaten dana, ez? Bestela askotan, hemen dauden erabaki guztiak hartzen ez badituzu lehenago eta azkarrago, produkzioa luzatzen da pila bat, eta agian iristen da guzti hau Hiruden egitera, baina ez da zuk nahi duzuna, edo ez du txek egiten zuk behar dituzun gauza guztietan, ez? Orduan, mood, kontzeptak dira, level designa kontutan hartu gabe, eta gero, ProBuilder bat ematen dizutenean Unityn ja eginda ja level design guztia gaina landuta eta erabilita eta frogatuta, hemendik hona, bi egunetan eduki dezakezu, Photobashing erabilita, irude pixka bat, paint pixka bat, bi egunetan, ja oso erantzun tinkoa, arte zuzendariari, ikusi dezan, eta esan, bueno, hemendik ondo goaz, eta ja hasiko gara pixka bat guzti hau faseka lantzen produkzioan edo ekoizpenean. Bai, bai. Bai. Gure proiektuak, baina horregatikan ni oso pozik nago proiektu honekin, da arte zuzendaritza bat, baina hiru estilo ezberdinekin. Beraz dira hiru arte zuzendaritza batean sartuta, tres en uno esaten dena, ez? Lehenik eta behin, sortu behar genuen, existitzen ez den, 80garren hamarkadako RPG Pokemoniko bat. Bale? Sortu behar ditugu pertsonaiak, sortu behar ditugu prop guztiak, sortu behar dugu marka, jokoa, eta guzti hori, ez? Hartu genituen erreferentzi pila bat, ikusi genuen, Super Nintendo, Game Boy Advance, eta ze joku erabiltzen genituen guk txikian ginenean, ez nik erabili ditut pila bat erreferentzi Chrono Trigger eta Secret of Mana, niretzako dira RPG onenak. Eta landu genituen, prop pila bat, gero guzti hori pixel artera eramateko. Hori ikusten, eh? Ba, hurrengoa. Zenbat gauza, bai. Pixkanaka, pixkanaka. Pixkanaka. Bueno, barriro, urdinez egon behar da. Non barreno, ez ez? Vamos allá. Oso ondo. Orduan, lehen ikusi dituzute, bideojokoaren prop guztiak, pertsona guztiak diseinatuta, baina gero guztiek gauza guzti hauek extrapolatu behar dira pixka bat pixel art hizkuntzara. Zergatik, gure jokoan, pixel art jokoa jolasten duzulako jokoaren errealitatean, eta gero joku hortatikan gauzak ateratzen dira errealitatera. Beraz, meta joku esperientzia hori ere badaukagu gure jokoan, eta niretzako hori oso oso garrantzitsua zen. A ver. Bai. Guzti honek hasiera estorrak egin du gure game designerrak. DigiPenen ikasi zuen eta pixel arta pila gustatzen zaio, beraz berak esan zuen, mesedez, utziko diazue niri pixel arta egitea, eta berak egin zuen joku guztia goitik behera. Nik asko eskertu nion. Bale? Eta ikusten duzue guzti hori. Hau da, hori zen. Hasten zara arkade batean joku horretara jolasten, eta gero joku horretatik gauzak ateratzen dira errealitatera. Beraz, dauzkagu, wow, bitch, bitch, bitch. Bai, hemen hurrengoa. Bueno, hemen denak animatuta daude, ez da ikusten dena, bai, dena animatuta dago. Ez dakit, igual playa joan behar duzuen, baina bestela, lasai, no nos la vamos a jugar. Vale. Bai, ya está, ya está. Vale, orduan, badaukagu jokoaren diseinua, badaukagu jokua pixel art bezala landuta, orain, goazen pentsatzera nola izango litzakeen, 80garren hamarkadako Oklahoma hau gure jokoan. Pixka bat Ice Scream eta beste sagaetatikan ilunago izan behar du, pixka bat helduagoa izan behar du, eta nik erreferentzia asko pasa nizkion Alexi adibidez, Sam Raimiren 90garren hamarkadako pelikula guzti horietan, ez? John, osea, Carpenter eta beldurrezko pelikula ilun horietan. Proposamen bat egin nion, zergatik ez dugu bueltaxka txiki bat ematen arte zuzendaritzari eta prop guzti hauek tekstura fotografikoak izan beharrean zergatik ez daude pintatuta. Orduan, gure errealitatea bideojokoan pintatuta daude teksturak, Spider-Versen bezala adibidez, baina gero dauzkagu RPG bideojoko bat, pixelez eginda, eta nola ikusten da hori? Ba, ez dakit nola ikusten den, bai, ikusten zen, baino elementu horiek gure errealitatean pixel tekstura mantentzen dute. Beraz, elementu horiek bideojokotikan errealitatera datozen tekstura, harri hauek adibidez, gerturatzen zarenean, pixel blokez eginda daude, bale? Guk voxel bat daukagu guante batean, bueno, gure lagun batek glitchatu du eta uzten digu pixka bat elementu horiek errealitatean ikusten beraz, dauzkagu, kapa horiek, ez? Game designerako eta level designerako oso garrantzitsua da. Zu Oklahomatikan oinez zoaz eta bat batean zeo zerren kontra ematen zea, zeo zer dago hor eta ez duzu ikusten, eta voxel horren bidez, ikusi dezakezu. Horrek adibidez level designari, magia pila bat ematen dio. Ze ateak ireki ditzakezu, plataformak ikusi ditzakezu bat batean, pareta batek gelditu zaitzake, baina beste alde batetikan voxel horren bidez ikusi dezakezu beste leku bat pasatzeko. Eta nere lana zan pixka bat, gauza guzti horiek errealitate honetan uztartzea, ez? Ondo bale? Gai, Jarri zuzenean, zein neurrian, bai. Zuzenean hau. Bale, hori da pixka bat, visualki, bideojokoak zer eskatzen zuen, ze aldatu nahi genuen, nondik norakoak, eta pixka bat estetika horiek nola landu nahi genuen, eta hiru arte zuzendaritza horiek batean nola jorratu genituen, ezta? Baina gure jokoetan protagonista, pixka bat alde erraza hori izatea, baina protagonista beti da etsaia, ez? Evil Nunnen, monja demoniako hori, Iaz Scriben gure ladero madarikatu hori, eta Glitchmerren Pokemon txoratu hau, ez? Pixka bat. Da, bideojokoan tribua zaintzen duen artz nagusia, zoratu egin da, edo zer egin diote, hori spoilerra da, eta gure mundura etortzen da, denok akabatzea. Orduan, arte zuzendaritza aldatu genuen, iluminazioa, atmosfera, baloreak, kromantzia, dena aldatu genuen, helduago egin nahi genuelako, ilunago egin nahi genuelako, gainera Discorden gure jarraitzaileak hori eskatzen zuten. Gurekin jolasten hasi zirenak, 2018an, pixka bat handitu dira, eta zeo zer beldurgarriagoa nahi dute. Orduan, duda pila bat ireki zitzaizkigun gure etsai hau diseinatzeko. Aurreneko bozetoetatik azkeneko diseinuetara, propuesta aldaketa pila bat egin genituen. Baina oso garrantzitsua da esplikatzea, estudio berriei artearen bidea ez dela zuzena. Ez da bide batekoa, eta ez da A puntutik B puntura, inoiz. Duda asko daude, eta elementu asko daude kontutan hartzeko. Gu 17 gara enpresan, eta bakoitzak gauza ezberdin bat nahi zuen. Batzuk zeo zer errealagoa nahi zuten, artz, demonioko errealagoa, beste batzuk nahi zuten, egurrezkoa izatea, beste batzuk nahi zuten zeo zer pixka bat ikonografikoagoa izatea, edo marka gehiago edukitzea, eta beste batzuek adibidez, nahi zuten zeo zer pixka bat, tribalagoa edo, zeo zer horrelakoa. Orduan, egon ginen uste dut 2 hilabete propostak botatzen eta denon artean, bilerak egiten, eta bakoitzak esaten genuen nahi genuena, eta da pixka bat egin nuen, grafiko bat errealismotikan estilizatura, edo cartoonera, apil gehiago edo creepyagoa, ez? Apil, ulertzen duzu, ez? Apil edo, gozoagoa dana ikusteko, edo pixka bat inkomodoagoa dana ikusteko, pixka bat cartoonagoa dana edo errealista dana. Eta egin genituen diseinu, hemen falta dira, baina egin genituen diseinu pila bat. Eta azkenean, pixka bat gure jokoen ekosistemaren barruan mantentzeko, gure aukera izan zen horrelako zeo zer diseinatzea. Creepya da, baina nire laguna izan daiteke, gustatzen zait, nire umeek honekin jolasten badute, ez zait baxola egia esan, baina gero tratamendu bat eman diezaiokegu pixka bat iluntzeko diseinua. Orduan, duda asko zeuden, jendeak, esko, jo, ez imaginatzen, baina bileretan batek pentsatzen zuen izan zuela errealista, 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 eta beste batek esaten zuen, ez, baina marka gehiago baldin bada, orain arte funtzionatu zaigu. Orduan geneuzkan, pentsatzeko era kompletamente ezberdinak, ez? Eta hori oso interesantea izan zen. Hurrengoa? Azkenean, lan guzti hori egin ondoren, ikusi genuen marka eduki behar zuela, creepy izan behar zuela, baina Pokemonen kutsu hori ere mantendu behar zuela, ez gea, Dark Souls bat egiten ari, beraz oso errealista ere ez dut izan behar. Eta egin dezakegu horrelako zeo zer, bueno, hau da bi bertsioak, hau ona eta hau txarra. Egin dezakegu honek, hasieran esplikatu dugun Oklahoma horretan, beldurra ematea? Ba, nik uste, iluminazioa ondo lantzen badugu, baietz, ez? Funtzionatu dezakela. Orain dator bigarren partea. Esan dugu, pixel art pertsonai prop guztiak errealitatera etortzen direnean, pixel testura daukatela. Zergatik? Ba, errazago izateko, ni jolasten ari naizen bitartean, jakiteko zer den erreala eta zer etorri den errealitatera, ez? Eta orduan, hasi ginen pixka bat frogak egiten, hori izango litzake diseinu hau garbi-garbi, errealitatean, maskara bat izango balitz bezala, ez? Eta nola izango litzakeen, maskara hau, Dentsitate ezberdinak jorratuz, landuz eta ikusiz, eta nola eduki zezakeen tekstura bat pixelizatuta, baina ez Minecraften pixel ziztrin hauekin dena dela superplano eta ez dago inolako kromantziarik eta vibrantziarik. Eta orduan hasi ginen pixka bat pentsatzen, ez dakit igual ni oso heldua naiz ja, oso, bueno, por no llamar viejo, baina ez dakit gogoratzen zaten CGA eta PC-ak zeukaten lehengo sei kolore zeuzkaten. Eta egiten zituzten trama hauek oso kromatzak politarekin. Eta orduan hasi ginen pixka bat lantzen, nola lortu genezakeen Substancen, pixel tekstura hori, baina vibrantzia interesgarri batekin, pattern interesgarri batekin, ez, degradado horiekin, pixka bat, ikusten duzu hemen, arroxak daude, moratuak daude, urdinak daude, eta pixka bat hortikan aldentzeko. Bestela, zer gertatzen da? Norbaitek jolasten badu joko honetara eta teksturak horrela baldin badira, esaten du, joder, no me carga, vaya mierda de juego. Eta orduan, eraman nahi genuen pixel art hori, modu artistiko batera, baina oraindik mantenduz pixel artaren arima hori, ez? Gero egin genituen froga ezberdinak, eta pentsatu genuen, jo, ze polita izango litzakeen gure hartz hori, ja que ez da ikusten voxelaren gertu baldin ez badago, osea, zuk ez duzu ikusten, zuk entzun egiten duzu, voxelera hurbiltzen da, eta orduan hasten zait ikusten, berez erdi transparentea da, eta gainera eduki ditzake pixel horiek erortzen bazaizkio, ez? Mateko elementu hori pixka bat, estilo podrido, edo gauza zer, ez? Para darle un rollo creepy, eta hortikan eramatea erabaki genuen. Eta hori, hau da azkenean lortu genuena pixka bat, dena batuz, gure Oklahomako estilizazio fondo hori, eta gure pertsona, hemen hobeto ikusten dira pixka bat, pattern horiek eta kolore ezberdintasun horiek eta guzti hori. Eta listo, galderarik? Nahiko zailagoa da ja talde lan egitea, konzept talde baten, eta nola antolatzen gai zeate hiru arte zuzendari artean eta hain irudi ezberdinak, hori batzea eta koherentzia visual hori lortzea. Ez dut ulertu galdera Arte zuzendaria bakarrikan bat dago, eh? Ah, bale, bale, bale. Hiru estilo, Bale, bale, arte zuzendari bat, Bale, bale, bale. eta gu hori, arte arloan gera, daude Jaime eta Marina bi hirudekoak, ni nago kontzept nagusi bezala zuzendari kreatiboaren azpitik, eta gero bi animatzaile daude, osea, 5 pertsona gara. Eta hemen ikusi duzun guztia, nik egin dut. Ez daude esku asko hortan. Igual, osea, Kirleriansen jokuek izugarrizko arrakasta jeki, ez? Euskal Herriko estudioen artean seguruenik arrakasta handiena dekina, aipatu duzu zor zenbakiak, ez? Da, ikaragarria. Egize da dekola doako formatu, ez? Mugikorratarako askotan, oso erakargarria dela publiko zabal batentzat, baina halan dabe, atzien ez beste sekretu edo beste saltsa bat egon beharra, ezta? Zuk aurkeztu duzu, ez, estetika eta estilo artistikoa sartuta. Hori zen gakoa, ez, zeozer erakargarri sortzie zentzu horretan, edo jokagarritasunetik be beste zozer hobe duzula uste duzu. Egin genuen, bueno, Evil Nun ez dakit jolastu duzue, baina azken finean da, hori, jump scare bidez, pixka bat, escape room baten puzzleak bukatzea. Eman zioten buelta txiki bat escrimekin eta egin zituzten pertsonaiak dira lau ume, eta lau ume, jolastu dezakezu ume bakoitzarekin joko ezberdinetan, eta aldatu zaitezke pertsonaiez, eta gero hori batu zuten. Eta orain beste bueltaxka bat eman nahi genion, eta ja hau ez da Ice Scream bezala. Hau ez da tipo bat zu persegitzen eta, bueno, ba, denbora ematen badit puzzle bat egingo dut, eta gero liatuko dut tipoa eta berriro etorriko naiz puzzlea bukatzera. Hau pixka bat narratiboagoa da, aurreneko pertsonan, eta dago level design eta game design aldetikan voxelaren asuntoa. Errealitatean, jokuko gauzak etorri dira, eta jokuko gauza horiekin guk bideak blokeatu eta desblokeatu ditzakegu, igo daitezke lekuetara ikusten baditugu, Amplifikatu dezakegu seinalea, osea, gauza pila bat daude, eta egin nahi izan duguna da hori, ez? Ba, pixka bat, visualki level up bat egin, baina game designertikan ere bai. Orduan, jokoak ez du SS Gameekin, ez dut esango ezer ikusteko, baina pixka bat ezberdina da. Bai. Mekanika ezberdinak ditu. Bueno, izango ditu, oraindik demo bakarrik dago. Oso ona, osea, eskerrik asko, Jose. Esan duzu, irudia, bueno, bai, arta aukeratzeko oso iritzi desberdinak zeneuzkatela. Bai. Orduan, nola aukeratzen duzue ideia bat? Adosten duzue zeo zer, edo azkenean nagusi bat dago eta esaten du, hau gustatzen zait? Jo, ba, ezberdin, osea, oso kurioso da hori galdetzea, ze niretzako da gauzik zailena estudio batean. Diktadore bat baldin badago, beste guztiak ez dute ondo lan egingo. Baina baten batek ez badu deziditzen, jokua ez da gertatuko. Ze norbaitek produktuaren barruan gauzak sartu behar ditu. Hartzaren inguruan, adibidez, beste arte guztia, hiru estilo ezberdinak arte zuzendaritza baten azpian, hori, entre comillas, errez izan zan, ze preprodukzio bat izan genuen game designerrak, Alexek, kreatiba eta nik. Eta hor, ba, referentzi pila bat erabili genituen, konzept pila bat egin genituen, mood pila bat egin genituen, eta segituan ikusi genuen nondik norakoak, ez? Baina hartzaren asuntoa konplikatu egin zan, gure jokoetan jokoa saltzen duena azken finean etsaia delako, alde batetik, eta beste alde batetikan, nola estilo aldatzen ari zan, duda sortatu zen, eta etsaia ere aldatzen badugu, eta errealistagoa baldin bada. Eta orduan nik uste, zeoen aldetikan nahi zuten, gure rod edo Ice Screameko etsaiaren antzekoagoa izatea, eta adibidez Jaimek, irudeko Jaimek nahi zuen zeozer errealista izatea, berak egin nahi zuelako irude oso realista, eta azken finean nik uste dut hor izan ni izan nintzela esan zuena, joe, baina zeozer egin dezakegu creepya dana, baina beste etxe guztiak galdu gabe. Eta azkeneko proposamen hori nik egin nuen, eta nik esan nuen, nik uste etxe guzti horiek egiten dituela diseinu honek, eta gainera oso errex saltzen da, eta gainera oso marka bezala erabili dezakegu, ez? Niretzat oso garrantzitsua zen, marka bezala saltzea ere bai diseinua. Osea, oso apil asko edukitzea jokalarien artean. Eta, basikamente estudio batean, zuk egin behar duzuna da, ez bakarrikan idea presentatu, baizik eta idea saldu. Askotan pixka bat kostatzen da, baina 17 pertsona gea, bakoitzak expertise oso ezberdina dauka, bide oso ezberdinetik dator, eta berak esan duen bezala, ez, zuk esaten logo batek jartzen diozu, eta beste batek, ba, ez zait berdea gustatzen, ah, bueno, bale, baina niri bai. Eta askotan ez da bakarrik gauzak erakustea, baizik eta saltzea. Eta askotan, speech txiki bat jarri behar diozu, esanez, begira, konklusio hau egin dut horregatik, horregatik eta horregatik. Eta nik uste jokua horrela baldin bada, salduko duela ondo, eta ez ditugu galduko gure leheneko jokalariak, eta berriak irabaziko ditugula, honegatik, honegatik eta honegatik. Eta joko honek egiten du horrela zergatik, horregatik, horregatik eta horregatik, eta guri mantendu dezakegu horrela eta horrela. Eta nik uste dinamika, ez baldin badago dinamika bat didaktikoa estudioaren barruan, gauzak izango ditzake desastre bat. Ze ez ginateke ulertuko eta gauzak dezituko zian, diktadore bat bezala. Eta hori da nik uste, lortu behar ez dena, ez? Orduan, eta adibidez animatzaileek diseinu ikusten dute, esaten dute, jo, ba, diseinu hau animatzeko, eta jo, igotzen badiozu pixka bat bizkarra, pixka bat poseak hobeto egiteko, jo, perfecto, eta orduan diseinu hori, batzen diozu, ez? Eta nik uste hizkuntza hori eta esplikazio hori eta didaktiko hori guztiz beharrezkoa da estudio batean. Eta eztabaida guzti hori egiteko geratzen zarete zuen estudioan, edo dena etxetik egiten zuten? Dena etxetik. Eztabaida horiek ez dira errexak izango etxetik egin Ez. Ez, ez dira, ez dira, ez dira, ez dira. Ez, ez. Askotan igual ona, ez, elkartzea, bea, gaur elkartuko, ez gara hemendik aterako, eta atean behar dugu, azkenean. Totalmente. Hori, ba, erabaki bat hartu behar dugu. Hor ja sartzen da produkzioaren figura. Ja. Eta zuk Mondayen baldin badauzkazu tarea guztiak egunez jarrita, gaurtik ezin du pasa. Beraz, gaur zer daukagu ikusteko. Venga, bat, escuchamos, a ber, saltzen duzun. Eta hor ja produktoreak esaten du, bai, niri gustatuko litzaidake ez zer egitea, ez, espezialagoa, baina eske Horrela da. Eta hori da diseinatzaileen eta konzept arteen pixka bat maldizioa, ez? Zuk egiten duzu gauzak era batera, baina eske igual bi egun izan beharrean bat bakarrikan daukazu, eta horrela da, eta azken finean gure kasuan produktu bat da, eta timing bat daukagu, eta askotan ezin diogu kariño hori edo maitasun hori eman diseinuari. Gero etxean egiten ditugu horas extras, baina inorrek ezin du jakin. Hori. Nire esparrura eramaten, zuek nola egiten duzue, nola playtestingak, gu adibidez, hori, festivaletan egiten ditugu playtestingak, jakiteko jendeak zer gustuko duen, zer ez duen gustuko. Zuen kasuan zer egiten duzue? Lantzen duzue bideojoko guztia eta gero saltzen? Ez, adibidez, aurtengo Indie Dev Dayn Bartzelonan, ez da jarri genuen ere bai, eta han jarri genuen demo txiki bat, jendeak probatu dezan, eta bueno, zeukaten galdeketa handi bat, eta egin zezaketen QR baten bidez ere bai guri bidali, gero erabili ondoren, eta egia esan, nik uste Keplerian zen adibidez hori oso barneratuta daukatela. Feedbacka eskatzea eta galdeketak luzatzea eta jendeari entzutea eta, osea, oso asko pentsatzen dute jokalariarengan. Asko, asko. Nik askotan nahiago dut gauzak egitea, ba, horrela da, eta ja les va a gustar, qué cojones. Ez, baina beraiek dira galdetzearen parte eta hori oso ondo dago. Ba, bueno, amaitzera joko dugu, da bai, txalo bat orduan Mikelentzat. Eh? Nahikoa izan da, eskerrik asko Bixeri. Bueno, ba, eskerrik asko hitzaldi entzutiarren, baina ondino jokotekniagaz ez dugu bukatu, goizeko azkenengo atal honetan, ba, mahai inguru falte asko, kasu honetan, Harrobia, Tartanga eta Digipen eskolatako hiru ikasle egongo dire gure mahai inguruen. Etorri dano mesedez, Mikel Arrizabalaga Harrobiatik, Ibon Urkiza Digipenetik eta Iradi Lopez Tartangatik. Lasai jesarri, ez da erraza jesartzea. Lasai batien. Ba, eskerrik asko hirurori bertan egotea arrengoaz. Egize da hitzaldizekaz, ba, profesionalki edo voluntarioki bideojokuen industrian lan egiten daben, ba, ekarpenak eta halako, pertsonan ekarpenak ezagutzen duzula gehien bat, ezta? Oin, bueno, ba, bideojokuen industri zen etorkizune izango danari begire jartzeko unia dala uste dugu. Hau da, ba, ikasliekaz egotiek beste ikuspuntu bat eskatzen duzku, ez, guri, ba, jakiteko zeintzuk dizen asmoak, helburuek, etorkizunerako begirada hori, ia ze espero duzuen. Eta jokoteknian, ba, hori ze oso garrantzitsua dela uste dugu. Orduan, ba, zuon artien eztabaida bat sortzi, gusteko dazkun, ba, zuen ideia bota, ekarpena bota, nik apur bet gidatuko zaitzuet, baina ez da bakarrik nire galderak erantzutie, zuonak be bota, ideiak eta bar, eta publikotik be gauza bera, edozein ekarpen edo bota lasai baten, eta hasiko gara honegaz. Orduan, ba, hasteko, zuon buruek aurkeztie gusteko jaten, ikasketa hauen murgiltzeko arrazoia ezagutut, ez? Ia segaitxik, sartu zinen, ba, bueno, gaur egun zabizen ikasketa honetan. Eta batez be, bideojoku munduagaitxik badan, ez? Badakigu hor animazioa eta bestelakoak programazioa eta gauzak sartu dut tartien. Orduan igual asko ez ari hurbildu bideojokuagaitxik bereziki, baina hori be intereseko dazkun. Edo animazioa, ba, zinemarako edo telebistarako edo beste baterako ikesten duzuen. Adibidez, batzuk animatzaile izari, beste batzuk programatzaile, baina bueno, ez, zentzu horretan, ba, jakitzeko. Orduan igual banaka hasten gara, ondo iruditzen batzuen. Bale, ba, bueno, kaixo, ni Ibon Urkiza naz, eta hemengoa Bilbokue eta Digipenen ikasteot, zera, ingeniaritza, arloan, eta, bueno, hasi nintzen eta sartu nintzen karrera hortan, ze beti denik jolastu daz bideojokoetara, eta beti izan dut, ba, hori nola egiten dezen jokuek eta holan, ba, hori, ilusio hori, eta hemen Bilbon aurkitu eban, Digipen Unibertsitatie, eta aukera ona txala uste neban, eta horregatik sartu nintzen. Nire... Bai, Iraida. Ba, ni Iraide naiz, Tartangatik nator, 20 urte ditut, eta ba, txikitatik beti gustatu izan zait bideojokuak, ze etxean beti egon dira presente, batez ere nire neba nagusiagatik, ke bera sartu zizkidan ideia horiek eta auken dut, ba, eragina, ba, etxean asko jolastu direlako, eta ere, ba, arte aldetik, ba, txikitatik interes handia izan dut, ba, marrazketan eta pintura, eta nire ideia hasieran, gauza bat, osea, arte hutsa ikastea izan zen, adibidez ilustrazioa edo concept art edo pertsonai diseinuetara joatea, baina azkenean, gradu hau aurkitu nuen, non nahasten zuen bideojokuak, animazioa eta artea, eta perfecta iruditu zitzaidan, eta ba, zorionez oso gustura nau, nire ikasketekin, eta aurten nire bigarren urtea da, Tartangan eta azkenengoa, baina, gustatuko litzaidake ikasten jarraitzea, adibidez egon naizen Vitorian, eta hori. Bueno, ni Mikel naz, Harrobiakoa naz, bigarren urtean nau, eta hasi nintzen, mundu hontan, ba, jolasten hasi nintzelako jokuetara txikitxutatik dena bez, eta, ba, bueno, azkenean uste dut ere ez, nik hasi nintzen, jolasten playra eta uste duten Shadow of the Colossus, jokue, bere apartado artistiko pila gustatzen eta orduan zenan. Ba, bueno, jokuek igual, entretenimentu hutse baino gehiago dizela uste nuen, eta ba, hasi nintzen holan, trasteatzen apur bat, hasi nintzen Pokemoneko jokoak, sortzen nire kabuz, eta ba, bueno, Montze Unityen hau, Harrobian, programatzen, eta ba, asko gustatzen dut. Ados, bueno, poztekoa da guretzat danok, bideojoko mundutik edo hortik, etorri izenaz, ezta? Baina horri lotute, beti egiten dugun galdera bat da, ia, etxin komente zen duenien ez, bideojoko munduen sartzeko asmoa dekozula edo, ia ze komente bien zuen ingurukoak, zuen etxetik, nire kasuan adibidez, oraindik nire amak ez dau sinesten, ez? Bideojokuen arloan etxetenik lan, da, ametik bizileikenik modu baten ez da azken finen. Ez dakit zuen esperientzia zelakoa izan dan etxien. Bueno, nire kasuen justo, nire gurasoek beti esan ostie gure dodana ikasteko eta niri gustatzen baia ba aurrera egiteko. Ta ez, enteratu ginenean hemen DIPen dauela eta unibertsitate bat dela eta holan, ba, ez, bueno, informau eta gero enteratu ginen asko irteera asko deko zela eta zeo zer serioa dala eta orduen hori be bai guraso batzuentzako, ba, segurtasuna be bai emate dotsie, ez? Eta orduen problemarik ez dut eduki eta beti lagundu dostie eta apoio dostie hortan. Bai, ni be berdin, nire gurasoek ez dute didate ezetza eman, hau ikasteko. Hasieran bai apur bat txokatu egin zitzaien, ba, nik hau ikastea erabakitzea. Ze azkenean haiek beti ikusi dute nik, txikitatik jokuetara egoten zela jolasten, baina igual ez zuten, ez daukaten hori bisioa, ba, bere alaba, ahalko zuela, ba, hau hartu, ba, ikasteko edo lan egiteko. Eta, ba, sortu zitzaien, zalantza normalak, a ber si hau etorkizuna izango zen edo lanpostu erraz aurkituko banuen, baina dira zalantza normalak eta, ba, haien apoioa beti erakutsi didate eta ez didate ezetza esan. Bai, niri be antzerako zeozer, niri izatez beti, ba, itxean dautena, ez dut izan zetzik inoiz, ikasteko honelako bideojokoek eta, beti izan ba, hori, ba, kontuz ibiltzeko, ze, bueno, mundu hau alda izan apur bat aldarkorra eta, ba, bueno, ba, ez ba, bigarren aukera bat beti eukitzeko. Bueno, pozteko da, behintzat holako jarreri badako zuen etxien, da, izan be da asko pozten da zugaitzik, eh? Eta oin, bai jarriko neike, igual etorkizunera begira, ezta? Ze, bai ala bai, enbierreko galdera bat botako txuet, da zelan ikusten duzuen gaur egun, ba, bideojokuen industrize, garapen industrize, Euskal Herri zen etxien. Ia bai, ikusi horren zantzurik, zuen inguruen ikusi duzuen igual beste hainbat estudio dauzela, eta bar, holakorik ezagutzen duzuen. Bueno, nire kasuen nik, ezagutzen dudan nire klasean egon direzen jende guztietatik eta ezagutzen dudan jendatetik, jende asko, bideojokoen industrian lan egiteko kalera atera behar izan da, beste herrialde batzuetara edo, bueno, Espainiako beste lekutara, hemen Euskal Herrian gutxi dau, eta justo nire klasetik hemen geratu direzenak, o beste kanpoko enpresa o estudio batean egiten dute lan, baina etxetik, edo beste industria batera joan direz, ikerketa arlora adibidez, o beste gauza batzuk egitera. Orduen hori, hemen momentuz asko ez dut ikusten dagoenik. Ados? Bai, ni be berdin ere ikusten dut. Ze adibidez, guk Tartangan ere praktika bilatzeko ere hemen inguruan oso zaila da. Eta gehienak Erasmusa egitea hautatzen dute. Eta bai, nik ikusten dudana da daudela enpresa eta talde indie asko. Agian curriculum bat bidaltzea oso zaila da, ze azkenean taldeak eginda daude, eta han sartzea ja oso zaila da. Eta falta da hori, enpresa handiak hemen Espainian orokorrean, ez bakarrik Euskal Herrian. Eta nik uste dut apurka-apurka finkatuko dela hemen bideojokoak Euskal Herrian. Bueno, bai, nik uste dut bai Euskal Herrian ez dagoela holan einen, bueno, Bartzelonan edo Madrilen egon ahal dizen besteko enpresa handirik. Bueno, azkenean apurken nik uste dut ahalko garela joan handitzen eta nik be, bueno, nire kabuz saiatuko naiz nire talde bategaz bai, talde, bueno, jokutsu bat eitzen edo, eta apurken, granutxuka botaten, ia ahal dugun bola handixo egin. Bai, orduan ikusten duzu, ez? Berton badauzela hainbat estudio eta bar, baina oinarri sendo bat faltea da, ez? Euskal Herri zen bideojokuen arloari, horren beste in dekon industria honentzat. Baina lan dabe, hurrengo galderi horri lotute doa, egon ezkero berton holako industria sendo bat, aukera bat lan eitzeko, etxetik lan egin nahiko zenduen Euskal Herritzik, edo arinau kanpora joateko asmoa hauko zenduen? Bueno, nik uste dut beti, bueno, nire pertsonalki gustatuko litzaidake be bai kanpora joatea eta, bueno, mundua pixka bat ezagutzea, baina nik beti argi eduki dut, hemen gure dodala bizi eta, hemen hasi eta familia eduki eta dana hemen gure dut eduki, lagunek hemen bai, hemen deko daneko eta familia be bai. Orduen hori, kanpora joango behar badut, joango naiz, baina gero beti bueltatzeko. Bai, ni be berdin, nik adibidez, gustatuko litzaidake, esperientzia desberdinak izatea, kanpoan lan egitea edo hemen lan egitea berdin zait, baina bai, gauza da desberdinak probatzea, ere talde txikietan lan egitea, zein enpresa handietan, eta bai, hemendik lan egin ahal badut, erosoagoa da. Eta zorionez, gure industrian, lanpostu asko etxetik ahal duzu egin, orduan ahal duzu egin lan, atzerriko enpresa baten, osea, batentzat hemendik, orduan hori ere posibilitate bat da. Bai, nik ere berdin pentsatzen dut, azkenen, bueno, etxetik ahal dala egin, lan, mundu hontan, baina, bueno, kontratatzen batzuen adibidez Nintendo Japonen, joan biko da, ezta. Mikelek. Ados bai, eta azken finen Mikelek komentea bana, ezta nahiz eta Euskal Herriko estudio bat izen, gero bakoitzak bere etxetik egiten daba lan, orduen telelanak be zentzu horretan, bideojokoen munduan igual, ja sendoago izen da aurrez, ezta, aldez aurretik, baina, bueno, sendotzen joan da azken urteotan, eta aukera hori daukozue beti, ezta, ni behintzat ezagutzen dut, hainbat gai bideojoko garatzaile ezagutzen dutaz, nahiz eta Xboxen edo, bestelako nazioarteko enpresa handietan lan egin, behintzat etxetik ahal dabela, ezta, azkenin gaur egun zorte hori daukogu be bai. Baina horreri lotute da Mikelen apur bete egon nazugaz bertan horri buruz, zuen enpresa bat sortzeko aukeri ikusten duzue, eta ez dakit horregaz lotute, ikastetxetan be, Digibenen, Harrobian eta Tartangan, horren inguruen aholkurik, gomendizorik, bueno, ikasketarik jasotzen duzuen. Bueno, sí, nik pentsau dut, ze Digipenen lan asko lan egiten dugu eta gure proiektuak sortze dugu gure taldeetan eta holan, eta badekoguz irakasleak eta holan beraien proiektuak eta beraien taldeak egin dabezenak eta, saiatu direzenak hori beraien enpresa txiki indiak egiten eta, jokoak kaleratzen, baina, claro, zaila da hain industria hain handian zure talde txikiarekin eta dauden baliabidekaz, zeo zer konpetitzea eta hortik aurrera jarraitzea. Ni ere bai hori pentsatzen dut. Baina adibidez gu Tartangan, guri laguntzak ematen dizkigute adibidez enpresa bat, zabaldu nahi badugu, ikasleei ematen zaie diru laguntza bat, eta ere, ahal duzu erabili, gela batzuk Tartangan bertan, zure enpresa hasteko, Ikasle batzuk Tartangan dute sedea, haien enpresa sortu dutenak, eta han zentroan laguntzak ematen dute, baina nik adibidez ez daukat burua orain enpresa bat ni bakarrik sortzen edo nire talde batekin, ze oso lan gogorra da, prozesu luzea, eta oso zaila da, eta ez daukat burua hortan pentsatzen. Bueno, guri harrobian, ez duzko gustatzen, bueno, ematen duzko laguntza, ez dut uste zueri lez bulego bat ematen ziela edo halako zeozer. Baina gu bigarren urtean gauz emoten enpresak eta aurrekoan eduki genuen elkarrizketa bat demako batzuekin, dekugula gure taldea behintzat harrobiakoak dekola proiektu bat estudio bat itxeko. Eta, bueno, emoten ez laguntzak dematik bai uste dut sarixe ahal dugula lortu bai nahi bagun enpresa bat etorkizunera begira. Eta orduan, laguntzak, bai, emoten ez, nik uste dut baietz. Apurrek gaiz aldatute, lehen komente dut, urri zen Euskal Akademian bi topaketi egin gendule, dala 48 orduz, bideojokuek sortzeko ekimena, kasu honetan euskeraz. Ez dakit zu hori inoz anime dutzuen, edo inoz zuek parte hartu duzuen halako Euskal Game Jam baten, edo Game Jam baten orokorrien, ze indarra hartzen dabizen ekintza dire, eta justo bideojoku zalientzat nik uste dute geroz eta garrantzi gehiago dekiela. Ez dakit halako aukerarik eduki duzuen. Bueno, nik ezagutzen dudaz pertsonak, bueno, klasekideak eta holan joan direzenak eta parte hartu dabienak, baina ni pertsonalki ez naiz joan ez dekot darko lan asko dekodaz eta asteburutan partiduek eta holan denbora gutxi dekot, bi egun osoan hor egoteko. Ta, baina bai, baina pentsatu dut eta gogo dekot, denbora deko danean horrelako batera joateko gogoa dekot. Bai, gure klasean ere komentatu zen han parte hartzea. Nire klasekide batzuk ere joan ziren, nik ere pentsatu nuen joatea, baina azkenean ez zen eman aukera, ze ezin izan nuen, baina bai gustatuko litzaidake horrelako zeozertan parte hartzea, etorkizunean. Nik hartu dut ez parte bi Game Jametan, aurreko urtean ere hartu nuen parte Global Game Jam Urdurizen joan nintzen. Eta beste baten, uda hontan, hartu nuen parte bai, izan zen Pixel Art Game Jam edo Pixel Game Jamera apuntu nintzen, geratu ginen 23.25etik eta isiz irabazi genuen. Así que hori, bai hartu dugu bai, parte. Ezagutzen duzu orduan gutxi gora behera halako ekintzak. Zuk uste duzu halakoak, ikasetakoak hobetzeko eta ageri zen jartzeko aproposa direla edo egokize direla azken finean? Bai, eta gero, sobre todo, gero eta jende gehiago joan eta handiago egin, azkenean, eskaparate handiago izate da, eta zure proiektueko, zure ahalmenak eta habilidadiek gehiago erakutsi ahal duzuz. Bai, eta gainera ere han ezagutzen duzun jendea, harremanak egiten duzu beste pertsonekin. Nik adibidez ez dut ezagutzen, beste zentroetako pertsonak eta ez gauz gure artean harremanetan ia, eta holako lekutan, jende ezagutzen duzu eta gero ez dakizu noiz topatuko zaren berriro, lan egiterako orduan eta ona da, kontaktuak izatea. Bai, nire esperientzia pertsonalen, adibidez, joan nintzenean Global Game Jamera Urdurizen, ezagutu nazen pertsona pilo bat, eta ikusi nazelan doan, lan giro bat, bideojokoak egiten, eta ni behintzat ikasi nuen asko Blenderari buruz eta Unity buruz, así que bai, asko ikasten da leku horretan, nik uste dut. Bai, eske jokotenian da gure Game Jaman helburuk azken finen horri ere bai, ezta? Elkar ezagutzi ez, ikusten dugu Euskal Herri zen geroz eta sortzaile gisa dozela, ez, bideojoko munduen, bai halan da be ikastetxetetik haratau ez dagoela ezagutzeko edo harreman horrek sortzeko txokorik, ez? Orduan, behintzat halakoak saiatzen gara, eta egize da horretarako ez dela bakarrik, zure ahalmenak edo abilezizek ageri zen jartzeko, baizik eta gero sendotzeko eta harreman horrek sortzeko be oso aproposa daizela, ezta? Gaiz aldatuko dugu, da oin hizkuntzara joko dugu, ze, jokoteknia azkenien horretara doa, ez? Bideojokuk eta euskeri uztartzeko ekimena, topaketa bada. Eta, gai honen inguruen deko zuen iritzi hori ezagutu nahiko gendun. Zein da zuen zentroatako euskararen egoerie edo presentzize orokorrien? Zelakoa dala esango zenduen? Bueno, justo eske nire unibertsitatea amerikarra da, orduen klase guztiek, ingelesez egite diez eta atzerritar asko dago. Kanpotik etortzen dana, orduen nahiz eta irakasleak eta holan hemengoek izen eta askok, euskeraz hitz egin, euskera Azkenean erderara, hori da, ingelesera jotzen ingelesera edo erdera jotzen duzu eta. Egia da gure proiektuetan beti derrigorrezkoa dela euskeraz itzultzia eta euskeraz jartzie, gero, sobre todo, Steamera gure baduzu igo eta holan, derrigorrezkoa da, eta zure taldean ez badau justo inor euskaraz egiten dabenik, zentroak berak laguntze dutzu, osea, euskara itzultzen eta euskaraz jartzen zure jokue, gero igo ahal izateko. Bai, justu ibiltzen gara beti Digipeneko urte amaierako joku horrek jarraitzen da, ez, igoten zerrendara izan. Eta pozteko da zentrotik be azkenien, ba, behintzat laguntza hori emotea. Bai, nahiz eta zentroa eta dana ingelesez izan, gero laguntzen dabe. Ba, nire kasuan, Tartanga 3Deko graduan, ba, erderazko gradu bat da, eta gehienak nire ikaskideak ez dute euskeraz hitz egiten. Maizuekin bai euskaraz hitz egin ahal dut, eta normalean haiekin euskaraz hitz egiten dut, baina ez dago euskarazko presentzia asko klasean, eta bai zentroan, gure gradutik kanpo bai sustatzen dute euskera beste modu batzuetan, baina gure graduan konkretuki ez. Eta adibidez, gu orain gauz egiten joku bat, bigarren kurtsoan, eta bai proposatu dugu adibidez, itzulketa bat egitea euskerara, eta nire talde adibidez prest dago hori egiteko. Ez, honelako gauzak, azkenean pila eskertzen dira, eta ez, gogo hori nahiz eta erdaraz hitz egin edo ikesi, ba, gero behintzat ikusten da, ez, jentien aldetik euskeraz jarraitzeko asmo hori edo gogo hori badagoela, eta orduen gure aldetik, ba, sendotzeko edo babesteko, ez, dei hori egiten dugu, bai. Ez dakit, Mikel, zuen kasu Harrobian zelakoa dan? Bo, gure eskola, bueno, azkenean ikastola bat, orduen, ba, euskaraz egiten dugu dena. Egia da batzutan, ba, ikasleen artean batzutan erderaz egin behar dela, ze batzuk ez dabe ulertzen, Bilboko adiz eta, ba, askorik ez da eman eskolan, euskarie, baina, bueno, berez, irakasliek euskara hitzen dabe, guk be saiatzen gara irakasliek euskaraz hitzen, eta entrenak be euskara hitz, eta jokoa be saiatzen gara euskaraz hitzen, así que. Hurrengo galderia justo horren inguru egun da apurtxu bet, baina ja erantzun duzu gutxi gora behera, ba, bideojokoen aldetik ez, ia euskerien presentziz, areagotu behar dan edo ez, orduen pozten naz, zentzu horretan. Eta igual hurrengora pase aurretik, ez dakit hemendik publikotik galderaren bat edo ekarpenen bat deko zuen? Nik badekot, osea, dauz hiru pertsona, hiru realitate ezberdin, nik lehen, egin dudan galdera baten, izan da hori, errealitate ezberdina daudela eta zentro batzutan, bueno, nire kasuan ikastetxe batzutan, lehen hezkuntzako eskola batzutan, euskaran presentzia desberdina dela. Kaia seguro egongo dira, osea, ikasleak direnez, ikasleen mundutik, hurbilagoa nola ikuste duzuen zuen eskoletan, errealitate hori euskararen inguruan ikusten duzuen euskara sustatzen dala, ala euskara alde batera doala, edo nola ikusten da? Nire kasuan adibidez, badakit, zentroan egiten dutela patio orduetan como literatura klase bat, non, liburuak irakurtzen dute taldek euskeraz eta komentatzen dute, eta gero esker urzinak egiten dute nahi duena parte hartu, hiru adekoak ere al dute egin ba hori patio orduetan eta, nire eskurtsioetara joan izan naiz, igez, eta bai egiten dute aktibitate desberdinak euskara sustatzeko. Eta ondo. Ba, nik uste dut, a ber, esan dutena lehen, azkenean, gehienek, bueno, batzuk, ez dakizela euskaraz hitz berba izen, eta ez dakit saiatzen bai zen, egia batzuk, euskaraz ez dakizen momentuen bai ez dizela saiatzen gehiago, orduan nik uste dut, eskolan partetik bai egon beharko zela sustapen bat, ba, berak esan dugu lez, ba, literaturako, klase batzuk, patioetan, edo behintzat, lanketa bat egon beharko zela, nahiz eta FP superior baten igual ez dala, momentu itxe arina hauxe beharko zela, baina, bueno, behintzat, berandu badan be, azkenean, landu behar da, claro, nik uste dut. Bueno, nire kasuen zailagoa dala uste dut, ze jende asko dau, ja ez dala ikastolanen ikasi dauena eta ez dabela euskera erabiltzen, da direktamente atzerritarrak direzenak eta ez dabela euskera bapes ezagutzen, orduen uste dut zaila dala hori operaiei euskera irakastea o sustatzea pixkat, no? Baina uste dut, egiten duzkunean, jokuek euskarara itzultzea, derrigortu, ba hor pixkat, ba, apur bet, por lo menos, ba, beraiek euskararen presentzia pixkat eukitzea laguntzen dauela bai. Beste bat zuhurtik, gordeta, bai Maite. Nik gomendio bat. Interesatu zait hitz egin duzuenean, ba, igual bideojoko bat egin nahi duzuela, edo igual enpresaren bat egin nahi duzuela, gure gomendioa, bueno, guk ikusi dugunarengatik da orain hastea dela. Osea, ez itxaron bukatzera, ikasten bukatzera, ikasten zaudeten bitartean, ba hori, indie estudio txikiak bilatu, edo zuen klasekideak, edo beste masterreko jendea bilatzea da, eta zuzenean lanean hastea, edo ez dakit, hori ez itxoitea, ze azkenean guk bukatu genuen masterra, ba, zegoen jendea itxaron zuela masterra bukatzera gero, ba, jendea ezagutzeko, eta azkenean jende hori baztertu da edo bakarrik geratu egin da. Orduan nik gomendatzen zuena da, hori, jende ezberdina ezagutzea eta orain ja lanean hastea edo bideojoko bat garatzen hastea edo interesatzean hastea. Hori gomendio bezala. Eskerrik asko. Lehen Maitegaz heldu gure izeo, baina azkenean ez dozte denborarik emon, da berdintasunen gaize, ez da? Jokotenian beti saiatzen gara, ba, emakumeeri ahotsa moten, horretarako jartzen dugu, saiatzen gara ekartzen etxaldezetara, mahai inguruetara, batzutan lortzen dugu, zorionez, eta geroz eta lan hobi egiten dugu zentzu horretan, edo hori pentsen nahi. Baina zentzu horretan, ba, zuen ikastetxien inguruen galdetu nahiko neke, ia adibidez genero desoreka bat nabari dozuen, edo zelako egoeria dauen, ba, ikastetxe desberdinetan. Bueno, nirean justo nik egiten dudan, bueno, nire unibertsitatean bi gradu dauz, artistikoa eta gero ingenieritza, nire kasua ni ingeniero naz, eta notau dut artistiko partean askoz ere neska gehiago dauzela ingenieritzako graduan baino. Baina nau notatan be bai, gero eta urteak pasa dela, gero eta neska gehiago dagoela ingenieritza egiteko, ba, pixkat igual, berdintzen ari dela, apurka-apurka gutxienez, eta bueno, artistikoan jende igual gehiago, neska gehiago dago, mutilek baino. Bai, ni ere hori ikusten dut, artistikoan beti neska gehiago egoten dira, ba, programazio aldetik baino, eta adibidez gure kurtsoa da apur bat generalistagoa, ikutzen ditu bi aldea, programazio eta artea, baina hala ere, nesken presentzia oso gutxi dago. Nire kurtsoan justo, 10 neska gara eta oso raro da hori aurkitzea. Aurten lehenengo mailakoak 3 neska dira bakarrik, 24 pertsonatik edo. Eta normalen esaten da hori, baina nire klasean justo 10 neska gara. Ba, nire klasien adibidez dauz, bueno, neska asko dauz, eta aurreko bueno, hurrengo urtean, bueno, hurrengo urtean ez, lehenengo mailan be bai dauz, pilo bat, orain dela, bueno, askoz be gehiago dauz, mutil baino gehiago dauz uste dut, gara. Baina aurreko urtean bai, uste dut zegoela neska bat bakarrik, orduen nik ez dakit dan, hiru dedalako eta, bueno, artea bai sartzen dalako, baina badakit programazioan, maila, munduan, mutil gehiago dauzela. Orduen ez dakit joko munduen berdin badan, neska gehiago dauzela, mutil gehiago dauzela. Nik uste dut, azken aldiz dagoela neska, gehiago sartzen mundu hontan. Orduen. Bai, datuen arabera, behintzat jokalaritzen aldetik, eta ontxe galdetuko dutxuet horren inguruen, baina, hazten doa, ez, emakumezkoan, bueno, bideojokalari emakumezkoan kopurua hazten doa, ja Euskal Herri zen gaztien artien ize erdizek dira, jolasten dabenak, neskan barruan. Eta orduen horren inguruen be galdetu nahiko dugu nahi notzuen, ez bakarrik ja garatzaile edo, ez, ikasle moduen, baizik eta bideojokalari moduen, genero desoreka hori nabari izen duzue, ikusten duzu zuen inguruen? Bueno, bai, nik uste dut betidanik egon dala, bideojokoa mutilentzat, ja bakarrik, ez bakarrik, demografikoki enpresek, bi mutilentzako uste dut egin dabilela gehiago jokuek, eta orain uste dut aldatzen ari dala, eta ikusten da ez, txikia nintzenean, streamer, bueno, youtuberrak eta holan danak mutilak ziren, eta orain gero eta neska gehiago dau, eta horrek be bai laguntzen dau neska gazte gehiago, bideojoko mundura hurbiltzen, eta, bueno, suposatzen dut horrek eragingo dauela etorkizunan, ba, neska gehiago, industria sartzean, eta ja ez jolastea, baizik eta Profesionalki. profesionalki bideojoko munduan aritzea. Bai, ni berdin pentsatzen dut, ze, da oso estereotipikoa pentsatzea, ba, bideojokoak bakarrik mutilentzat direla, eta nik beti pentsatu dut, neska betidanik jolastu dugula jokuak, baina enpresak igual bideratu dute marketinga eta, ba, bideojokoa sortzea gehiago, ba, mutilei saltzeko, eta igual agian neskek ez dute, bideojokoetara, ba, joaten, ze ez dute aurkitzen bere errealitatea islatzen duen ba, pertsonai bat edo ze azkenean pertsonai protagonista gehienak ba, gizonezkoak izaten dira eta ba, egoten dira oso pertsonai neska gutxi eta gehienak izaten dira oso sexualizatuak eta ez oso sakonak edo bigarren planozkoak eta ikuspegi maskulino batetik bai, sortuta dauzenak, ez? Bai, gehienak adibidez gizonek izaten dute pertsonai baritate gehiago, eta neskek bakarrik aurkitu ahal dugu ba, Lara Croft moduko ba, pertsonaia adibidez. Eta hori ba ere diseinuak izaten dira ba, mutilentzako haiek jolasteko. Orduan igual agian neskek ez dute aurkitzen ba, bideojokuetan ba, reflejatzen duten ba, bere pertsona. Ba, nik uste dut ikusten dela azken aldizen egoera orekatzen dagoela, ze azkenean adibidez ba, Assassin's Creed adibide moduan ba, lehen izaten zen bakarrik mutil bat pertsonaia eta ontzen mutila eta neska ahal duzuela aukeratu. Eta be bai, bueno, jokuetan ahal duzula aukeratu be bai tipoa, tipo be, gorputza be, beste aurrerapen bada azkenean ez mutila eta neska bakarrik dizenentzako. Orduen, nik uste dut bai, egoera orekatzen dagoela eta denentzako egokitzen gauzela jokoen mundua. Horra aipatu izan duzu, ez, demografiz eta abar, nora bideratzen dabezen bideojokuek. Baina, bueno, zorionez, azkenengo urteetan, ja, hamarkada luze batez ikusi dugu indie estudioak geroz eta indar handiagoa hartzen dabela, ez, geroz eta, bueno, oihartzun gehiago dekie, aipatu izan dugu Ibai hemen hainbat indie bideojoku ezagun eta abar. Eta, claro, zorionez horrek dekiez beste erramintza batzuk edo beste aukera batzuk igual aldatzeko hori apur bat, ez? Aipatu duzuna, ba, Lara Croft estiloko neskatara edo itxuratara mugatu beharrien, ba, beste mota bateko edo, bueno, espektro zabalago batengana jo ahal dabela. Zuk hori, modu positiboan ikusten duzue edo indie eszena horren hazkundia? Bai, ze azkenien, indie eszenak egite dutze konpetentzia, dauzen hiru estudio handiei, eta orduen hortik, jokalariek be bai zeo zer desberdina bilatzen dabe orduan indie estudioek hori, demografia hori zabaldu egiten badabe, ba, jendeak be bai indie estudioen jokuek jolastuko dauz, eta presentzia gehiago edukiko dau indie industriak, eta horrek eramaten dauena. Bai, nire, ba, oso, pozik nago, ba, gauzak aldatzen ari dela ikustea, eta bai, indie jokuak bai zabaltzen dute atea, ba, enpresa handiak ere horrelako gauzak egiten hasteko, ze ez dakit, ba, igual, indie taldeak eta askatasun gehiago dute, ba, horrelako gaiak tratatzeko, inklusiboak izateko, eta agian enpresa handiak ez dira, gai horretan sartzen atrebitzen, ze azkenean, enpresa handi gehienak komunitate bat daukate sortuta, eta igual pentsatzen dute, ba, haien jokalari haserretu egingo direla gauzak aldatzean. Adibidez, orain aterako den GTA 6 ere protagonista neska bat da, eta ez dakit zelan, jokalariak, gustatzen zaiena GTA zelan hartu duten, baina, kanbio handi bat da, Rockstar egin duena, eta ba, aurrera pausu bat da. Ba, nik uste dut bai ikuspuntu berrizek emoteaz oso, ona dala azkenean, mundu honentzat. Azkenean, ikuspuntu gehiago emon da artea edo erakusteko bai baliabide gehiago emon ditzazuz, sortzaileri eta erakusteko zure ikuspuntu munduaren inguruen bai oso ondo. Ez dakit, nik uste dut azkenean jokoentzako, eboluzio bat dela. Ados, ja denporaz luze gabiz, baina ez dakit beste amaitzeko beste galderaren bat, beste ekarpenen bat deko zuen publikoan aldetik, bukatzeko. Nik galdera nahiko nuke egin, eta a ber, inkesta txiki bat egiteko, hiru ikasleon artean. Eta da, imaginatu dezagun dirua ez dela arazo bat bizitzako. Imaginazio aktibitate handia da, baina aukera izango zenukete, ikasketa bukatutakoan lanera joten zeratenean, alde batetik edo gustuko duzuten estudio edo proiektu bideojoko saga baten, lan egitea, edo zeuek buruan izan dezakezuten eta seguru nago badaukazutela proiektu pertsonalen bat garatzeko aukera, nola joko zenukete? Ba, uste dut, galdera zaila dala, nire kasuen adibidez, uste dudalako enpresa handi batek ematen dutxun, ez dakit, asko ikasteko aukera dagoela enpresa handi batean, Profesional askogaz zauzelako lan egiten, eta beraiengandik be bai asko ikasten duzulako, baina gero be bai zure proiektua, zure dena, zure gogoa asko dedikatu ahal dutzezun proiektua egiteko, ba, asko motibatzen dauela norberan, orduan ez dakit, biak esango neban. Hasteko bat ikasi eta gero zure proiektua egin. Bai, nik uste dut ere berdin. Gustatuko litzaidake enpresa handi batean lan egitea, handik ikastea zelan funtzionatzen duten, ba, haien lan modua eta bai gustatuko litzaidake, ba, proiektu pertsonalak egitea, ze azkenean askatasun asko daukazu, gauza bat zure kabuz egiten duzunean, ez enpresa baten lan egiten duzunera, eta bai, proiektu pertsonal bat izatea, ba, asko gustatuko litzaidake. Baina berdin zait, lan egitea enpresa handi batentzako edo talde txiki batentzat, ze azkenean gehiago motibatzen zaidana da, ba, proiektu batean lan egitea non benetan gustatzen zaidan, kontatzen ari garen istorioa edo gaudena egiten, eta, ba, historia gustatzen bazait, ba, berdin zait non lan egin. Ba, nik nire kasuan nik uste dut gustuko datela nire ekipotxoekin eta neuke agindu edo behintzat, taldien, eurek artien, konpondu. Eta bai, gustuko date nire joku propio itxe. Baina, bueno, bakigu gatza dela hori eta mundu irreala dela. Bai, bai. Ados, besterik dekozu hortik? Bestela ondo iruditzen badatzuen ja bukatzen goaz, eskerrik asko hirurori, zuen ekarpenagaitxik eta oso interesgarri izan da kontu duzun guztiz, eh? Orduan txalo bero bat hementzat. Eta bueno, ba, Jokotenian 2024ko topaketa hau ja bukatutzat, emon ahal dugu, edo behintzat, goizeko atala dana, ezta? Ze arratsaldeko 4:00 aurrera, gamergelari ekingo dutxagu berton Euskararen etxien. Orduen euskarazko bideojokuek ezagutzeko da probatzeko aukera hori eskainiko dugu. Sarrera irekize da barriro, edonor etorri leike. Orduen ba, ez dakit, etxetik ikusten bazabiltzien anime eta eskaintza oso politxe topeko duzu bideojokuena, osea que berton egongo gara zuekaz. 7:00 arte egongo gara, arratsaldeko 7:00 arte, orduen, ba, horixe, ez izan zalantzarik eta pase bertotik. Bukatzeko, ba, eskerrik asko berton egon zarien guztiz hori, eskerrik asko etxetik jarraitzen ibili zarien guztiz hori, eta ganera, ba, barriro, eskerrak, berton lanien ibili zarien, errealizazio teknikari guztizeri, E I Te Bekoari, eskerrik asko gure laguntzaileri baitxe, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politiketako sailburuordetzari eta Bizkaiko Foru Aldundizeri be bai. Eta, bueno, gaurkoa amaitxute, ba, datorren urtera begire jarriko gara, hurrengo jokoteknia prestetan hasiko gara barriro. Eta zelan ez, ba, edozein ekarpen, edozein laguntza eskertzekoa da beti, orduen badakizue, gamerauntzia.eus webgunien edo gure Telegram taldien, ibiliko gara, han topeko zu informazio dana. Eta, ba, horixe, gaurko aurkezpenak eta hitzaldizek barriro ikusi nahi badozuez, ba, laster E I Te Ben webgunien egongo dire, edo bestela, Gamerauntzian, Peertube eta YouTube katietan, plataformatan ikusteko aukera izango duzue. Orduan, ba, hurrengora arte eta eskerrik asko.